get past his defense without granting innocence. Lay down a list of what is wrong, things you told him all along. Pray to God he hears you, and pray to God he hears you. And where did I go wrong? I lost a friend somewhere along in the bitterness, and I put out straight up with you all night, and I know how to save a life. As he begins to raise his voice, you lower yours and grant him one last choice. Drive until you lose the road, a break with the ones you follow. He will do one of two things. He will admit to everything, or he'll say he's just not the same, and you'll begin to wonder why you came. Where did I go wrong? I lost a friend somewhere along in the bitterness, and I put out straight up with you all night, and I know how to save a life. Where did I go wrong? I lost a friend somewhere along in the bitterness, and I put out straight up with you all night, and I know how to save a life. How to save a life. How to save a life. Where did I go wrong? I lost a friend somewhere along in the bitterness, and I put out straight up with you all night, and I know how to save a life. Where did I go wrong? I lost a friend somewhere along in the bitterness, and I put out straight up with you all night, and I know how to save a life. How to save a life. How to save a life. Ostiral honetan Zaldibian izango da Mugan taldea Gar taldearekin batera Zaldibiako ekintza kulturalean jotzen. Animatu bertaratzera, baina lehenago goazen diska berriko kolaborazioari entzunalditxo bat ematera. Hau da bizitza zen denean Burutik taldearekin batera. Esan jasen eman gabe dena, itxaso erdoina, ulertzen ez duguna, baina gordeko duzu, nahi ez duzun zaman,
artean, beti zauden eusteko lekuan bakarrik. Yeah. Rihanna. Good girl going bad. Take 3. 2007 egingo dugu salto Def Jam Recordsek 10.000 aterki oparitu zituelako Rihannaren Umbrella singlea promozionatzeko entzuten ari garen hau, eta totese geroago abeslarirekin batera Rihanna aterki lerro bat jaurti zuen Rihannarekin batera, beraz, gogoratuko dugu kanta hau ere. Chips with a rainy day. Jay, Rain Man is back with Little Miss Sunshine. Rihanna, where you at? You have my heart, and we'll never be worlds apart. Maybe in magazines, but you still be my star. Baby, 'cause in the dark, you can't see shiny cars. And that's when you need me there. With you, I'll always share. Because when the sunshine will shine together, told you I'll be here forever. Said I'll always be your friend. Took an oath, I'ma stick it out to the end. Now that it's raining more than ever, know that we'll still have each other. You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. Ella, Ella, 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 fancy things will never come in between. You're part of my entity, here for infinity. When the world has took its part, when the world has dealt its cards, if the hand is hard, together we'll mend your heart. Because when the sunshine will shine together, told you I'll be here forever. Said I'll always be your friend. Took an oath, I'ma stick it out to the end. Now that it's raining more than ever, know that we'll still have each other. You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. Ella, Ella, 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 you can run into my arms. It's okay, don't be alarmed. Come into me. There's no distance in between us. So gonna let the rain pour. I'll be all you need and more. Because when the sunshine will shine together, told you I'll be here forever. Said I'll always be your friend. Took an oath, I'ma stick it out to the end. Now that it's raining more than ever, know that we'll still have each other. You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. Ella, Ella, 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 it's raining, raining. Oh, baby, it's raining, raining. Baby, come into me, come into me. It's raining, raining. Oh, baby, it's raining, raining. You can always come into me, come into me. It's pouring rain, it's pouring rain. Come into me, come into me. Eta astearte goizonetako erritmoa aldatzea tokatzen zaigu Euskal Herrira etorri eta bengo artistarekin. Bere hurrengo etapako lehen aurrerapena kaleratu zuen otsailean, eta gogotsu gaude zer datorren entzuteko, baina guk denboran atzera egingo dugu abeste honekin. Denbora. Yo, BNG, war. Demora, demora, demora.
batean inor gabe. Txikitako momentuak oroitzapenen katiak heltzen naute. Ta oraindik hemen gaude denbora geldi nahien lagunekin beste trago baten bilago. Saioka maila zaitzeko ondo gaudelako, herritik martxa mundua ezagutzeko. Auzotik pikete lakoste edo rap laure, low life herriko gaztia bat oste. Betiko martxan herriko jendia udara du neguan. Mila ilusio, bine aukera gutxi daude, mila arazo, bine aurrera begira gaude. Usaiok denbora ez etortzeko, parkeko mutilak gizonak diela. Katuan ozitxoiten beti, miran uno zen, nahi duten aiten aranataze. Esan, atzokuak astuta segi, betiko bankuan gauian anaiekin. Katuan ozitxoiten beti, miran uno zen, nahi duten aiten aranataze. Esan, atzokuak astuta segi, betiko bankuan gauian anaiekin. Eskutik elduta guazen bilo beste mundu batean inor gabe. Txikitako momentuak oroitzapenen katiak heltzen naute. Ta oraindik hemen gaude denbora geldi nahien lagunekin beste trago baten bilago. Saioka maila zaitzeko ondo gaudelako, herritik martxa mundua ezagutzeko. Parketik mundura ezaiok bengo nola den, gauzak ez diela inerrexak. Leno laguna zen hauan ezaguna delako. Zenba momentu herriko leku bakoitzian, zenba denbora zerbaiten bila ibiltzian. Milaka buelta eman zu ikusteko, izarrekin zaudela goian bego. Katuan ozitxoiten beti, onbiran uno zen, nahi duten aiten aranataze. Esan, atzokuak astuta segi, betiko bankuan gauian anaiekin. Katuan ozitxoiten beti, onbiran uno zen, nahi duten aiten aranataze. Esan, atzokuak astuta segi, betiko bankuan gauian anaiekin. Gaudelako, laguna drogekin jolasten da bilelako. Eten bide bakarra bizitzantako, arazoak lepoaino izutelako. Ura huetan igeri ezin delako, borrokan jarraitzen dugulako. Lider Nando nauzue, eta asteartero, arratsaldeko 7:00, saio berri bat izango dut Naiz irratian. Eta zer topatuko duzuen bertan? Noski, musika. Baina ez orainaldiko tendentzia eta albisteetara lotua dagoen hori ez. Hemen saiatuko gara behintzat denbora gelditu eta ingurura begiratzen. Belarriak prest jartzen musikaren gozamenerako. Eta zergatik ez, bitxikeriaren bat edo beste ezagutzen ere. Ad libitum, Lider Nandorekin. Asteartero, arratsaldeko 7:00, Naiz irratian. Ongi etorri, Ad libitum saiora. Zazpi terdiak erlojuan eta iritsi da editorialari bere momentua emateko unea horretarako Zaloa Badiolaren ahotsa entzungo dugu. Ez da nahikoa, baina aurrera pauso nabarmena emanda basoarekin. Frantziako hezkuntza ministroak igandean West France egunkarian argitaratutako elkarrezketa bat baliatu zuen basoa azterketari buruzko berritasun garrantzitsu bat iragartzeko. Iragarri zuenaz, azterketaren zati bat euskaraz eta Frantziako estatuan dauden nazioetako beste hizkuntza batzuetan egitea ahalbidetuko duen erreforma bat nahi du aurrera atera Euskal Herrian, Bretainian eta Korsikan behin eta berriz egindako eskaera eta protestei erantzun partziala emanez. Azken urteetan Parisek atzera pauso nabarmenak eman ditu, azterketaren zati bat euskaraz egiteko aukerari dagokionez. Urrunago joan gabe, duela aste batzuk Etxepare Institutuko ikasleek desobedientzia ariketa garrantzitsu bat iragarri zuten. Galderak euskaraz erantzungo zituzten azterketak zuzendu gabe uzteko arriskua egon arren.
Protesta testu inguru horretan, badirudi Parisko gobernuak 2027ko presidentzialei begira dagoenak lema kolpea eman duela eta hezkuntza ministroak iragarri zuenez legea erreformatuko duela ikasleek basoan aukeratu behar dituzten 2 espezialitateetako bat euskaraz egin ahal izateko. Ahozko probaren zati handi bat norberanen hizkuntzan ere egin ahal izango da. Ministroak iragarri duen erreformak ez ditu betetzen Ipar Euskal Herriko hezkuntza komunitatearen eskaera guztiak eta limbo batean utzi ditu matematikako aurretiazko proba, baina aurrera pauso garrantzitsua da. Aurreko joera lehen goratzen duelako, ez delako atzkok improvisatutako irtenbide bat, baizik eta nolabaiteko izaera estrukturala ematen dion lege aldaketa bat eta norabide egokian hartzen delako, naiz eta oraindik nahikoa ez izan. Hala adierazi zuten atzo, Ipar Euskal Herrian inplikatutako eragile gehienek eta pozik agertu ziren harresiak eraisteko mobilizazioaren eta desobedientziaren beharra erakusteko noiz zehaztuko zain balio duen iragarpen baten aurrean, bai eta protesta horiek erkidego bateko ordezkari hautetsiek laguntzearen garrantzia azpimarratzeko ere. Eusko Jaurlaritzako kultura eta hizkuntza politika sailak honako tartea eskaintzen dizu. Eta behin editoriala entzun da, azalen unea iritsi zaigu eta horretarako egunak emango dizkiogu Lander Martinez lankidari, egunon? Egunon Iraia eta egunon. Entzuleok etxetik hasiko gara, egunero egiten dugun moduan, eta esango dugu garak gaur dakarren lerroburua honakoa dela. Arartekoa ertzaintzak flotillako kideen aurka egindako karga ikertzen ari da. Irudian, Iñaki Artola pilotaria ageri da, bigarren finala jokatzear dagoen atarian. Bestalde, berriaren azalean gaur irakur dezakegun albiste nagusia, basoko espezialitate bat euskaraz egitea etxi du zehazkak, baina gibelatu gabe da. Irudian, Erreka Lehorreko istiluen aurrean antolatutako elkarretaratzea ikusten da, atzo Gasteizen egin zutena. Notizias de Gipuzkoakek gaur nabarmendu duen albistea berriz honakoa da. Santanok aurten zalantzari gabe, abiadura handiko trenaren Nafarroako konexioaren berri izango dela berretsi du. Irudian, atzo Herreran izandako kamioi baten istripuak hartzen du egunkariaren azalaren erdia. Eta Diario de Navarrak ekonomia gaiak ekarri ditu gaur azalera, 75 urtetik gorako 10 nafarretatik 7 jubilazioagatiko pentsioa kobratzen ari da. Dakar gaur lerroburu. Irudian, Alessio Lisi ageri da sadarren gorritxoen aulkietan bere entrenatzaile kargugabetzearen arira. El Correok Zapatero presidentearekin lotutako albiste bat Dakar gaur nabarmenduta, Venezuelatik Dubaira 5 eta 8 urretona arteko kopuruaren lekualdaketak eragin zuen Zapatero auzia. Irudian, Ereaga hondartzan atzoko argazki bat ikusten da, dena jendez beteta. Azkenik, Diario Basko gaur nabarmendutako albistea honakoa da, beroa prestatu gabeko hondartzetara heldu da eta surflariak sokorrista lanak egiten ibili behar izan dira. Irudian, Zarautzeko hondartzako surflari bat ageri da sokorrista lanetan bandera gorri improvisatu bat jartzen ari dela. Eskerrik asko, Lander, gero arte. Gero arte. Liburutegian liburuak, komikiak eta aldizkariak irakur ditzakezu. Audioliburuak entzun edo etxetik zinemaz gozatu. Nobedadeak, klasikoak eta kultura euskeraz, gaztelaniaz eta beste hainbat hizkuntzatan. Nahi duzunean eta nahi duzun modura. Liburutegia, Eusko Jaurlaritza, Euskadi Berria. Piztu irratia, entzun naiz irratia. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako Lautada 91.5. Donosti aldea 93.8. Gernika 90.6.7. Leitza 90.5.1. Bortziriak 103.1. Urola 90.11.8. Goierri 102.2. Legazpi, 94.6. Piztu eta entzun naiz irratia. Paseaba con los labios pintados de otoño oscuro.
las mejores luces. Intentaba aligerarle los pasos, moviendo la tierra bajo los adoquines. La conocí hace ya unos años. Paseaba por el puente con sus botas marrones. Ahora me mira con ojos de alivio y yo la sonrío en cada fachada. Tal vez será que ya no entenderás que una ciudad vestida de azul la puede hacer más feliz que tú. Tal vez será que ya no entenderás que una ciudad vestida de azul la puede hacer más feliz que tú. Yo le ondeo las 3 playas que tengo. Sembraste absurdos su jardín, delirios, Informazioaren aria, naiz irratian. Zazpiak eta 42 erlojuan asteartea, eta esango dut, aurreko astearekin konparatuta gaurkoan maila beteta daukadala. Hemen dauzkat nirekin Lander Martinez, Egoi Belategi eta Iker Gurutxaga, egunon. Egunon. Aurreko astean Egoi nahiko bakarrik egon ginen, bueno, zutani. Bai. Bueno, gustora baita ere. Bai, noski baiet. Hori beti. Errepaso mentala egiten, aurreko asteartean hemen nintzen, eta ostegunean mitbidez. Baina fizikoki ez hemen. Bai, ez errepaso mentala egiten. Bai.
asteartean bakarrik. Gero, asteartean notatzen da jende gehien dagoen eguna dela eta gero beruntzu da. Bueno. No, ni bastaren arabera normalean astearte doztogunetan hemen, baina. Bai. Bueno, bai. Zer muz, zuen asteartea? Ongi, berotik pasako dugula dirudi gaur ere ez. Ikaragarria, esatu nahi zenean goizeko laute erditan gaur, pixa delan duzau, postoko gutxi. Atzo utzi genitun, nesakin hitz egin barko dut gaur, ze bigarren pisu batean bizi gara, eta esatu nahi eta topatu ditut, etxeko lehiu guztiak zabalik, baina ez batient esatean bezala, baizik eta... Zabalik. Zabalik. Alperrik. Bai, alperrik erabat, ze etxea beroago zeon, atzo gaueko 9 herritan hasi zen zertxo bait jaisten temperatura honik ala sumatu nuen. Zertxo bait, apurtxo bat. 10 gradu jaitsi zirelako. Bai, hori da, baina alere. Azkar esaten da 10 gradu, bai. Bero gehiago iten zuen gaur, 4 herritan, atzo iluntzeko 9 herritan baino. Ostras, ni heldu nahi zenean Donostira markatzen zian kotxeko termometroak 26 gradu. Horren 23, 24 markatzen ari ziren. Jeitxe egiten du temperatura, hori ere egia da. Hau da, goizeko 5 edo 6 izaten duzte hotzena minimoa markatzen den. Gaur, bero gehiago duzun ordorotan. Ez dakit, gero galdetuko dit, baina uste dut peiik esan didala atzo irundik atera zenean 29 gradu egiten zituela. Gauza, normalementzak goizeko 5-6 izaten, hau da guzti ordu gutxien dago. Ni etorri nahi zenean... Guzti ordu guztia pasatzen direnean, hau da, hor dago temperatura baxuena. Baina gian foen efektuak ere gauez giroa epeltzen lagun dezake? Atzo gauean mentzat, gaueko 9 gure etxean, 27 zaudan, gaur goizan epeltxo. Eta zer mozein duzuelo? Nik egun hauetan bero gehiagin. Hasi da denboraldia hoi gaina lo egiteko. Nik ezin dut. Nik biluzik. Niretzako jasi da biluzik lo egiteko sasoia. Baina hori barruan o de gainean? Babitu gaur barruan, baina zure asko bihar gainean. Hori da kontua. Nik gainean ezin dut. Ezin dut tapatu gabe lo egin. Hori da, batzuek baduzu egitura hori. Baina indezakezuna da... Ez dakizuenak tapatu gabe edo zerbait sentitu gabe gainean lo egin. Manta fintxo bat jarri, gehienez izara ditu. Bai, hori egiten dut, bai. Baina denak molestatzen dit. Horregatik gabe egitea da soluzio. Ez, nahiago du eroa pasa. Horrelako naiz, bai. Ni gehiago lo egin, horretarako egia esan. Bai, ez da, garrantzitsua izaten da. Lo egin bai, baina atxain hartu ez. Nik bintzat gaur sumatu dut, Beroarekin... bai. Zuk gaur bai? Bai. Begira, joste naiz. Zer afaldu zenuen atzo? Edo zer... Horrek asko egiten du, bai. Noiz afaltzen den ere? Atzo, berdura atzukina erekin doala. Izan beraziki... Ez jakitearren. Gaur afaltzeko. Nik tila, nik egiten duena de egunero tira bat hartu. Oera joan baino lehen. Bai. Nola? Eskiura. Tilak euskaraz bado izena. Matoz bilatuko goz. Esango izuta. Zuek segitze egiten eta ontxartan. Bale. Bueno, nik ez dakit, bale. Nik tilaren ari elduz pixka esango nuke esan gauza beroak hartzea. Egiten duen beroarekin orain. Egiteko ez oso lagun izango den, baina uzten du. Eskiura. Eskiura, bueno, edo bestela, gaur egun bado gauza asko, pasiflora... Nik horrelako agertzen ditut, melatonina, kontuz hartu beharrekoak ere badirenak, abuso asko dago melatoninarekin. Melatonina, lorazepam... Ja beste... Beira, nik... Liga zigotzen nola joaten zaren, eskiuretik hasi melatoninara pasatzen, lorazepanean bukatu, esan edo. Eta ez dira bat eta bi, ez hori txarraz. Banoa. Errespetua pentsatzen bitu, gaina garaian, hasi nintzen zera argian kolaboratzen, eta esaten zizkiaten horrelako reportaje neko interesgarria, baina gaiak zaila ziren heltzekoak eta bar, eta horietako bat izan zen ordura arte praktikan ez dituen ezagutzen, benzodiazepinekiko dagoen menpekotasuna, eta gehienetan sendagilek eurak ez nahita, baina sorotako menpekotasun bada. Ze askotan, normal ansiolitikoa dira, bez? Hori ansiolitikoa dira, antsietateari aurre egiteko eta bar. Eta barbiturikoak ere hor da, Bai, baina barbiturikoa jau dira antidepresiboak, ez? Bueno, baina baita ere loaren aurka erabiltzen dira askotan. Eta, zegit non irakurri nun uste dut, bitxia da, ez? Nola askotan, ospitalean bertan ere, lo egin behar baduzu bertan, askotan lo egiteko ematen dizueten pastillatxoa, piluratxoa izaten da normalean, benzodiazepina bat eta lorazepana. Pan bukatzen direnak botikak alba da ez hartu. Bai, bakoitza gaina, berez ez dira diazepam, de primero de medicina. Lorazepam eta klorazepam, ez? Ez dakit.
Ez dakit. Niri behin bakarrik errezetatu zidaten pameko zerbait, eta pam ikusi nuen momentuan, pasazitzen. Asuntua da, benetan. Eta eraginkorrak badira, baina gero, jende asko gertatzen zaio, bueno, bai, antxitatea nola beto, jatorrizko antxitate hori atzean utzi, baina pastillak utzi nahi dituztenean, antxitatea berriz ere. Horregatik. Kontu zibiliarreko, oso eraginkorrak, beharrezuak baita ere, baina neurriz eta tentuz hartu beharrekoak. Nire gozatzen, zela, olako, menatzen ditzen olako rontxoi bat, azaleko, azala narretatu zitzaidan, eta jonitzen, eta izo, hemen hau dakat, eta, bale, oso ondo, 19 urte, eta zen nire mediku oikoa. Bon, eman zidan, hau ze kristo da. Begiratu, bilatu, zen pan bukatzen zenetako bat, begiratu eta pasaditzaidan. Zen nonbait, antidepresibo bat, eragina omentzen, antxietatea dena delako asunto horren bategatik, atera zitzaidala hori, eta pasatzen. Sustoarekin. Sustoarekin, eza kristo egiten ari ez nire bizitzarekin, 19 urte eta hau errazetatu baldin badira. Bueno, jende gazte asko hori errazetatu dizkiote. Claro, errazegi. Agian hori da arazoa, bai, mediko askok, nien ez da mediko, baino errexena askotan izaten dela, oso poten direla. Eta esplikatu gabe, nire kontu da, ez zidala esplikatu zer neukan. Nire ustez azaleko zerbait neukan. Nire baitan etzegoen zerbait buruko osasunarekin lotutako ezer erreakzio hori zen, auskalo zergatik nire uste, ez? Nik uste dut horre azkeneko urtetan, bai, sentagileen artean ere, benzodiazepinak errezetatzeko pautak aldatuz joan direla, agian hasieran entzegoen beste informazio, gaur egun adibidez, oso epe zehatzentzako izaten da, eta berehala hasten dira dosia txikitzen, ze arazoa hori da, menpekotasuna garatzen zu eta gaina gehiago barduzula. Horregatik, askotan, kanpainak ere egin izan dira, esaten dena kaso egin medikuari, eta esaten dezunean utzi behar dela, nahiz eta gian lehenengo gauean, hori sumatzen duzu berriz ere zinogon pixka bat edo, hobe hori egitea, ze gero benetan bestela oso zia bereziki garestiak, baina beti bili behar duzu, sendagilaren gana joaten, ze gero jendei erretzetatzen dizkiote, ze benetako menpekotasun fisiko bat ere garatzen du, ordan, kontuz. Bai, bada... Ezkiura hartu lo egiteko, kustan. Niri adibidez teak eta ez didat ez egiten, Arteak lo egiteko ez izu, zerrengo teina daukalako, eta teinak esnatzen du. Bueno, teak infusioek. Ez nik teak ez ditat. Ezkiura narazen gainera hori goen kalerik astatzen, joe. Bai. Urduri baldin bazegoen baten bat, beti ematen zioten ezkiura. Baina hori beti danik izan da, ez? Nik ere beti izan dut. Telebista bitartez. Etorrien zerbait izan dela? Hori asko, hori ikasten zela. Beti egon da tabernetan, ia beti. Orain, nik uste dut orain, ezkiura hartzerako eskatze bat dimuzu, kostako zaizula gehiago topatzen. Eukiko dute, baina Euskal noizkoa den. Bai, Euskal noiztik handakazen kutxatxoan. Gaur egun daude beste infusio mota batzuk modago, eta lehen soilik zeuden, menta poleoa, kamomila, te berdea, eta... Te berdea berria da. Ez, barkatu, te beltza eta te berdea siakaso batzutan topatzen zen. Hori, eta ezkiura. Bai. Betxoan, besterik. Nik tabernetan mitikoak hartzen ditut eta beti daude. Zintzu dian mitikoak. Menta poleo beti dago. Berdea ere egoten da, manzanilla beti dago. Hori bai. Nik esango nuke, eta roibos eta roibos zeilango, roibos vainilla, roibos kanela, roibos narai, niri hor ja... Niri ez. Roibos gustatzea, baina teinarik ez padu. Hau da, teinaren ordezko moduan. Egia da, ikerrek esan dako, garai batean itxigarin zenean, kutxa bat egoten zen egotzen askotan, tentzala alako kutxatxo bat, eta danak barruan nastuta eta 3 lau zeuden, 3 lau gauza hartzeko. Gaur egun deni dituzela horrelako... 10 minimo. Kutxatxo metalikoak eta denak oso apainduta eta... Aldatu da. Bai. Kafea bere ere hartzeko modua asko aldatu da. Ze gaur egun dauden kafetegiak horra pizan nola ditzen dute, nola da... Kafe con especialidad. Hori da, kafe de especialidad. Kafe berezitua, ez, esango dugu ese kaso. Edo berezituako kafea. Eta bai, badagolako jendeak, benetan, nik uste kafea baino gehiago zeleko askotan gainera, kafea bera ez da baidagarria da, zaporea. Baina ez pixkat postureo rollo, ez, esango dugu, jun, eta... Eta 3 euro ardenu kafe bat. Bai, bueno. A ver, batzutan merezi duela. Si quieres da Starbucks. Ez, eta merezi duela batzutan, ze kafe hori bada askotan, nondik datorren, nola egina dagoen, batzutan justifikatu dago. Kafe, ordain, gero,
jatorrian ordaintzen baldin bada proportzioan, merezi du. Baina hori Bidezko merkataritzako kafea eta txokolateak Hortara. eta bai, eta garai batean gehien asaltzen zuen Oxfam zan, eta gero denok jakin genuen Oxfam beratzen zeona. Esan duzu Zeilan. Ba, gizu Zeilan zer den? Bai, no sé, zen ez dut esango. Sri Lanka. Bai. Gaur egon. Zeilanti, hortekan dator baita ere, bai. Eta hori, iragarki bati esker ikasi nuen nik. Zer, bazegoen iragarki bat egiten aktore batek bidaiatu Zeilanera. Zeigo goratzen duzuen. Zeilan, uste gaur egun oindik ere badola, jende esango, ba, seguro gure itona monek edo esango, eta Zeilan, eta baina hau da pixkat, Myanmar eta Birmania bezala. Zeilan azin finean izen koloniala da. Hori. Eta... Horretik Sri Lanka. Bai, Myanmar eta Birmania, badia gehiago. Sri Lankan egon zen lagun batia, ze kuadriakoa eta... Indochina. Ostras, bai. Vietnam. Bueno, Indochina eta... Vietnam banatu zetalako bitan. Nik esen, zuek inoiz zentu dezue, kotxintxinara joatea. Edo Mantxuria. Hoi nik hoi ez. Mantxurrianoak hori asko esaten zen, ez urbeltz bezala, gaztela... Ai, bala letxe, bai, Mantxurrianoak urrutitik zetozenako, eta Mantxuria da Txinako eskualde bat. Bai, eta bigarren mailako zituzten, eta... Horregatik esan nahi dut, eta lotura horrekin dago, eta horiek ikasten dira... Bez? Demorarekin. Nik hori egin. Baina bai, kotxintxina zen Frantziako kolonia bat. Bai. Super trivial irea. Bai, a tope. Biharko aztu zait informazio guzti hau, baina... A ber, baliagarria ere. Ez da gehiagi. Era gracioso da. Bai, bueno, gaur... Zeilan esan duen la pista de plank. Espaldi nuen hain. Ni hor galdu egin naiz, esan barra daukat. Baina, bueno, norbaitek segi badu, bererentzako on. Bigai geneuzkan, ez dakit denbora ematen duen, behar bada biharko atemporalak dira. Edo erabili. Beste ez da zerase, besterik gabe tuterako jaietako kartelaren aipatu beharru, baina biharko utzeko dugu. Zer gertatu da azkenean? Nik hau jakin edo, atzore... Udal batzak atzera bota duela, baztertu du. Baina benetan onartu du? Egileak onartu eta barkamen askatu du. Ikusi besterik ez zegoen, etzen onartu beharrik. Nik uste, niretzako fokua gehiago jarri behar da epaimaian. Ez pertsona horretan. Non dago, esan edut. Nik Txiolandian ikusi dut. Bai, nik ere. Eta kosta zaite, ikusten gauza batzuk. Behatzen proportzionaltasuna barkatu. Eskuarraroak dituen jende badago munduan. Zapaten testura. Testura. Eta espadin badak ion dara biltzen Photoshop eta eskasa baldin bada pertsona? Ikusten da, adimean artifizialarean. Nik gauza bakarrik egin tipografiaren kontuarekin. Hor esan zen, tipografia da gehien esaten da, tipografia hori asko erabiltzen duela adimen artifizialak. Orduan, hori bai erosten dudala, ze konturatu naiz hori askotan. Tipografia errepikatzen dela adimen artifizial konkretu batzuetan. Baina... Ni tipografian erintzen niri ez. Nire saltuko zioten hori. Ni irudian lehenengo segituan konturatu nintzen. Zauza argazki hori benetakoa dela. Bai, baina gero gainetik. Horregatik esan nahi dut. Ez bai da neko arrotza, ez da oso natural ikusten. Baina, zenbat kartel ikusten dira horrela. Zenbat ikusi ditugu horrela. Nik ditut diseinatzaileak diren lagunak. Noski, horiek segituan nabaritzen dute. Ez baina ez horregatik, esan nahi dut, beraiek kartelak ordenagailuarekin egiten dituztenean, iarekin ez, ordenagailuarekin ondoan jarrita bi kartelak soberan nabaritzen da zein dagoen iarekin eginda eta zein ordenagailuarekin beraiek eskuz eginda. Eta behar bada izango da kartela asko ikusi ditudalako, baina nik ikusi nuenen esan nuen, Jesus. Esan dut, hori da, baina begi zorrotza izan behar dela horretarako, eta, berak onartu, hemen kontua zen adimen artifiziala zen edo beste zorrezen gehiago zen, ea nola jakin duten benetan horrela zela eta berak onartu baldin badu. Ez, baina, bueno, teorian jendea izan da. Tutera arrakeurak ikusterakoan, baina eskandalo bat eta jendea zetan, nolatan saritu da hau, eta handik gutxira, bueno, ez dakit nola gain begiratuko zuten, edo profesional baten gana jo edo, baina udaletxetik jo zuten adituen gana, eta horiek esatzen, hau ez. Eta horren ostean, uste dut, egileak onartu duela, baietz, nola, diseinu prozesuan, adimen artifizialaren laguntza jaso zuela. Laguntza. Bai. Zazpiak eta berita mazazpi, Iker, gaurkoan ezakitze kantu ekarri gozun? The Humphrey Singers en Mexiko.
bero honekin errepidearekin eganekin Wow. Humphrey Singer, eta Humphrey Singerrekin kantu hau, eta horregatik, errepidean beroa pasatzen ari den edo zein, eta gogoratzen ezalako netzako road movie bateko pelikula bat dau, pelikula bakatua dau, eta horregatik egarri dut hori. Ba, horrekin agur izango diogu tertuliari eta kanta horrekin geratuko gara, bihar arte. Aio. Aio. Informazioaren aria, naiz irratian. Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Arartekoak ertzaintza ikertuko du flotillako kideen aurkako karga dela eta indarraren erabilera araudia jarraituz egin ote zen ikertuko dute. Lander Martinez, egunon. Egunon Pegi eta egunon entzuleo, Arartekoak hainbat edabidetan argitaratutakoa baliatu du eta definitu du irudietan istiluak ikusten direla non agenteek borrekin kolpatzen dituzten aktivistak eta haien zain zeuden pertsona batzuk, hauek murrizteko eta inmobilizatzeko indarra erabiltzearekin batera. Identifikatu gabeko norbanakoek Global Sumud Land karabana erasotu eta hainbat kide eraman eta beste batzuk bota dituztela salatu dute. Interbentzioaren lekukoek naiz jakinarazi diotenez identifikatu gabeko ibilgailuek kanpin denda eta ibilgailuen aurka jo dute pertsonak auto eta autobusetan bortxa zeramateko. Basoko espezialitate bat euskaraz egin ahal izango dute Ipar Euskal Herriko ikaslek. Frantziako hezkuntza ministroak Eduard Gefraek egiazko sekzio elebiduna sortzeko asmoa duela aurreratu du. Azterketak hizkuntza gutxituetan egiteko lehen aukera 2028an abiatuko da, ministroak zehaztu duen planaren arabera. Ikaslek bi espezialitate hautatu behar dituzte lizeoan. Ondorioz, horietako bati dagokion froga euskaraz egiteko aukera izango dute, bestearen kasuan derrigorrez frantsesa baliatu beharko da. Eta aldaketa handia dela adierazi dute sehaskatik, lehen aldiz dekretu berezi bat emango delako eta euskarazko hezkuntzari aitortza ematen diola ere nabarmendu dute. Gari Mujika, Etxepare Lizeoko zuzendaria ITBn. Euskaraz izan dadin eta puntxu hori da. Eta bide horretan, egia da, aitortzen diegu, ez da guk nahi duguna, ez da Euskal Herritik eskatzen dena, baina norabide honean doan urrats bat da.
Bi aldeen arteko akordioa bideratua zeuela zirudinean, Donald Trumpek azken orduko exigentzia zero maximalista egin die Pertsiar golkoko herrialdei Iranekin martxan den negoziazioen baitan akordio bat egoteko Abrango akordioekin bat egitera deitu ditu, alegia Israelgo estatuarekin harremanak normalizatzera. Egiptok eta Jordaniak duela hamarkadak berreskuratu zituztela harremanak Israelgo estatuarekin, ostera Arabiar Emirerri Batuek eta Bahreinek egin zuten bat Abrango akordioekin Palestinaren okupazioaren aurrean ezikusiaren eginez, eta orain Trumpek akordio horietan sartu nahi ditu Saudi Arabia eta Katar, are gehiago Riad negoziazioetan zegoen Tel Avivekin 2023ko urriaren 7ko erasoa eman eta Gazaren aurkako genozidioa hasi zen arte, Trumpek idatzi du edozein kasutan errespetatuko dutela herrialdeok hartzen duten edozein erabaki. Bitartean, Iranekin bake iraunkor bat lortzeko gakoetako badela jakitun, Libanoren aurkako ofentsiba indartzeko agindu du Benjamin Netanyahuk Hizbolarekin adostu eta indarrean den suetena gorabera. Ameriketako estatu batuei exigitu dio gainera Irani alde bakarrez eraso egiteko aukera onar dezatela. 5, 4, 3, 2, 1, 点火！ Eta ekimen eta ekintza aski deigarriare burutu da Txinan lasterketa espazialean egindako apustua berretsiz, Txinak 3 astronauta bidali ditu espaziora, hauetako 2 6 hilabete emango dituzte bertan eta besteak urtebete. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko jazoeraren bat? Aipatuko dugu motorzale batek istripua izan duela Bizkaia 627 errepidean, 12. kilometroan hain zuzen Leioan Bilboko norantzan eta errepidea itxita dago norabide berean. Bestalde aipatuko dugu ere, ohiko autopilaketak daudela Bilbo inguruan, Leioan, Barakaldon eta Galdakaon ere. Beraz bereziki errepide horretara gerturatu behar izanez gero, eguraldiari dagokionez esango dugu, gaurkoan ere, alerta horian jarraitzen dugula temperaturak aski beroak izaten jarraitzen dutelarik. Bereziki, esanguratsua jada Donostian 26 gradutan gaude, 22 gradu Bilbo ala Donibane Garazin, 23 Maulen, 24 Baionan, 18 Iruñan eta 19 Gasteizen. Eguraldiaren xehetasun guztiak Iker Ribarluzeak. Bero zakarrak izpide izaten jarraituko du astearte honetan ere. Goizetik zerua Oskar bidela hasiko da eguna, naiz eta Bizkaian eta Araban uneren batean goio deifine bat agertuko den, beraz goiza eguzkitsua izango da eta eguzkiak gogotik berotzeko aukera izango du. Arratsaldean ere ez da aldaketarik espero, momenturen batean goio deifine bat agertuko da, baina ez diote trabarik egingo eguzkiari eta arratsaldea ere eguzkitsua izango da. Hego-ekialdeko haizea goizean zakar ibiliko da ipar partean, ez eta pixkanaka indarra galtzen joango den. Arratsalde erditik aurrera litekena da kostaldean, Bizkaiako kostaldetik hasi eta kostalde osora ipar-mendebaldeko haizea bizi xamar sartzea, baina gauean berriro ere hego-haizea nagusituko da. Temperatura minimoak eta maximoak ipar partean gora ingo dute, ego isurialdean aldiz antzeko mantenduko dira. Minimoak lurralde osoan 18 eta 25 gradu bitartean errendituko dira eta ipar partean gaua benetan epela izatea espero da. Maximoek, esan bezala, ipar partean gora ingo dute eta orokorran 33 eta 18 gradu bitartean errendituko dira, ego isurialdean aldiz antzeko mantenduko dira eta 31 eta 34 gradu bitartean joko dute goia. Temperatura maximoetan freskoenak edo Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz Kantauriar isurialdearen barnealdean, baina bereziki Bizkaian. Jarraizpurua teknikan, maiatzak 26 da asteartea. Informazioaren aria. Arartekoak espedientea zabaldu du Global Sumu flotillako kideen aurkako loiuko karga dela eta jazotakoaren larritasuna eta eraginak bultzatuta Arartekoak ofizioz esku hartu du. Espedientearen bitartez, indarraren erabilera zein jardunaren barne ikerketan aplikagarriak diren arau, izapide eta printzipioak aplikatzen ote diren egiaztatuko da Arartekoaren praktika polizialen berme sistemaren 7/2011 gomendio orokorra barne. Arartekoak hainbat edabidetan argitaratutakoa baliatu du eta definitu du irudietan istiluak ikusten direla non agenteek borrekin kolpatzen dituzten aktivistak eta haien zain zeuden pertsona batzuk hauek murrizteko eta inmobilizatzeko indarra erabiltzearekin batera. Oharrean jasoa dago ere hainbat zauritu eta atxilotu izan zirela desobedientzia larri, erresistentzia eta polizia agenteen aurkako erasoengatik. Eta Bingen Zupiria sailburua legebiltzarrean izango da gaur ertzaintzaren jardunaren berri emateko. Euspel eta Erne sindikatu polizialek ertzainek egindakoa defendatu dute. Igandean kargaren inguruko ardurak
berak lehen pertsonan hartzen zituela esan zuen ere ikertu egingo dela jazotakoa eta ea agentek indarrean den araudia respetatu ote duten. Segurtasun sailaren arduradun nagusi bezala, neure egiten dut, erantzukizuna eta nire gain hartzen dut, atzo gertatutakoaren ardura. Eta beste ardura bat ere hartzen dut. Batetik, aztertzekoa, ertzaintzak Loiuko aireportuan izan zuen jokabidea bat etorri zen edo ez indarrean dauzkan irizpideekin, baina baita ere, han bildutako persona batzuen jokabidea egokia eta zuzena izan zen edo ez aztertzeko. Guztiz bestelako adierazpenak egin ditu Euspel sindikatuak irudi partzialak erabiliz eta kontestu orokorra azaldu gabe agenteak zaldien hankapean jarri dituztela salatu dute. Harago joan da ere, Erne sindikatua ertzaintzaren aurkako jazarpen eta seinalamenduaz kexatu dira ardurak EH Bildu eta bere inguruari egotzita. Etako kide izanagatik kondenaturiko pertsonen presentziare baliatu dute karga justifikatzeko. Eta hau Euskal Herrian gertatu den bitartean, gogora ekarri beharra dugu ere, identifikatu gabeko norbanakoek Global Sumutland karabana erasotu eta hainbat kide eraman eta beste batzuk bota dituztela. Interbentzioaren lekukoek naizi jakinarazi diotenez, identifikatu gabeko ibilgailuek kanpin denda eta ibilgailuen aurka jo dute pertsonak auto eta autobusetan bortxa zeramateko. Beste hainbat aktivista bortizki jipoitu dituzte eta eremutik joatera behartu dituzte, zehaztu du Global Sumutland karabanaren antolakuntzak. Ez dakite nortzuk diren erasotzaileak, baina Libia mendebaldeko agintariekin lotura duten segurtasun indarrak izan daitezkela uste dute. Duela hilabete bat irten zen konboia Mauritaniarantz, igandean 10 aktivista atxiki zituzten Sirte inguruko kontrolpostu batean. Karabanak zehaztu duenez, atxikitako aktivistekin kontaktuak galdu dute. Informazioaren aria. Euskal Herri Jeltzaleak indar erakustaldia gauzatu nahi zuen Durangoko landako gunean, baina 2500 lagun bildu zituzten, gutxienez 1600 liberatu izan arren. Indar erakustaldia lehenetsi bazen albistea Espainiar Estatuko legegintzaldia 2026 urtean amaitzeko eskaera izan da. Esango neuke, arduragabekeria litzatekeela 2026tik aurrera jarraitzea. Norabide argirik gabe, aurrekonturik gabe, gehiago egonkorrik gabe, agenda kontrolik gabe eta paitegietako eraginarekin giro politikoan. Arduragabekeria. Moncloa bidez, Pedro Sánchezek adierazi du ez diola men egingo eskaerari, eskaera kapalduz Joseba Díaz Antxustegik eteben iragarri du jeltzalek ez dutela zentsura moziorik babestuko. Ez dugu nahi momentu honetan Feijóoren gobernu bat. Ez dugu nahi are gutxiago Abascal presidente orde bezala daukan gobernu bat. Nik uste dut hori edonork dakiela. Iñaki Iriondo naiz eta garako kazetariaren analisiak zalantzan utzi du helburuak bete ote ziren. Indarra erakutsi zutenak Loiuko ertzainak izan zirela baieztatu du, horiek ala flotillako kiden aurkako karga salatzeko Bilboko manifestazioan landakon bestein beste lagun bildu zirela ekarri du gogora. Analisi osoa irakurgai dago naiz.eus atarian ala gaurko gara egunkarian. Eta euskal politika gintzari dagokienez ere, Arnaldo Otegik izaera plurinazionaleko legegintzaldi amaiera eskatu du. La Vanguardia egunkariari eskainitako elkarrizketa batean EH Bilduko idazkari nagusiak berretsi du Pedro Sánchezen legegintzaldiaren amaierak jomuga bat izan behar duela. Otegik adierazi du Espainiako gobernu aurrerakoi batek gutxieneko programa bat behar duela erreforma plurinazionala barne hartzen duena. Planteatu du, harremanak areagotu behar direla estatus berri baterako negoziazioek aurrera jarraitzen duten honetan. Ha habido un bloque de investidura totalmente circunstancial. Bueno, lo que nos ha unido es que no viniera la derecha, pero eso es un gran propósito. Pero un gobierno de progreso con un bloque a su alrededor necesita un programa de mínimos, democrático, popular, que haga las reformas que ese Estado necesita, empezando por la reforma plurinacional. Ahora tenemos que intensificar todos estos contactos. EH Bildu, en la medida que es reconocido como interlocutor por todos estos agentes, en los próximos meses intensificará estos contactos, pero para hacer que fundamentalmente para dotar... Euskal Alderdiei dagokienez, EH Bilduko buruak gutxieneko akordioen aldeko apustua berretsi du, esan du Espainiako hurrengo hauteskunde orokorretan Euskal Borondate Demokratiko Nazionala islatu beharko litzatekeela gutxieneko programa partekatu batekin.
O tenemos un programa o todo el mundo juega a los intereses del partido. Salvo quizás, si está mal que yo lo diga, Euskal Herria Bildu, que se ha mantenido muy prudente, muy callado, muy discreto, porque jugar a partido es al final cargarse una ventana de oportunidad. Para nosotros el interés principal es ¿para qué? Pero de qué manera y quién es lo de menos. Podemos habilitar un programa de mínimos entre todos que le dé propósito a una nueva investidura. Ese es el intento que nosotros creemos que hay que hacer. Y eso, desde nuestro punto de vista, se hace primero con mucha discreción. Hala ere, Aiotarekin duen harremanaz galdetuta Otegik onartu du lehian daudela, baina badagoela elkarlanerako espazio bat. Halaber, EH Bilduko idazkari nagusiak prudentziaz ikusten du Jose Luis Rodríguez Zapateroren inputazioa. Informazioaren aria. Xoko espezialitate bat euskaraz egin ahal izango dute Ipar Euskal Herriko ikasleek. Frantziako hezkuntza ministroak Eduard Grefaik egiazko sekzio elebiduna sortzeko asmoa duela aurreratu baitu. Horrek albidetuko luke sekzio honetan jarduten duten ikasleek Baxoko berezitasun bat eskualde hizkuntza batean egitea. Horretaz gain, Baxoko ahozko handiaren zati bat ere euskaraz egiteko aukera zabaltzen da. Ministroak ordenantzak udan zehar plazaratzeko asmoa agertu du, hala lehen mailan sartuko diren ikaslek ziklo osoa erreformak ezarritako dekretuaren barnean egin ahal izango dute. Gauzak horrela, praktikan azterketak hizkuntza gutxituetan egiteko lehenbiziko aukera 2028 urtean hasiko da. Ministroak zehaztu duen planaren arabera, ikaslek bi espezialitate hautatu beharko dituzte, ikaslek bi espezialitate hautatu behar dituzte lizioan, eta honen bestez hoietako bati dagokion froga euskaraz egiteko aukera izango dute. Bestaren kasuan, derrigorrez frantsesa baliatu beharko da. Sekzio elebidunean, zein espezialitate gisa eskualde hizkuntza hautatu duten ikaslek ziurtagiri bat jasoko dute. Eta horiekola, esan beharra dugu baita ere, aldaketa handia dela adierazi dute sehaskatik lehen aldiz dekretu berezi bat izango delako eta euskarazko hezkuntzari aitortzen ematen diola nabarmendu dute. Gari Mujika Etxepare Lizeoko zuzendaria mintzatu da ITBko mikrofonoetan. Euskaraz izan dadin eta puntxu hori da. Eta bide horretan, egia da, aitortzen diegu, ez da guk nahi duguna, ez da Euskal Herritik eskatzen dena, baina norabide honean doan urrats bat da. Hala ere, oraindik Baxoa osoki euskaraz egin alizatea aldarrikatzen jarraitu behar dela diote eta 2028 ere oraindik urrun dagoela bere horretan mantenduko dute ekainaren 6an Bordeleko errektoretzan biltzeko deia. Informazioaren aria. Harriak hitz eta itzaletik argira proiektuak hautatu ditu epaimaiak Iruñeko erorien monumentuari esanei berri bat emateko. Ekainaren 10etik aurrera bi proposamenak bi asteko prozesu parte hartzaile batetik igaroko dira, hobekuntzak sartu eta aberasteko. Prozesu hori igaro da, behin betiko proiektua aukeratuko da, hala iragarri du astelehen honetan Josea Baurrea Iruñeko hirigintza zinegozio ordezkariak. Kaidos eraikina inposizio baldin batzen, orain nahi dugu herritarren eraikina eta proiektu izatea. Guztira, 21 proposamen aurkeztu dira lehiaketara eta hautatutako biak dira epaimaiaren arabera baloratutako 4 alderdietara hobekien egokitzen direnak. Monumentua maila simbolikoan desaktibatzea eta musealizazio objektu bihurtzea, etorkizuneko museo memorial gisa, arkitektura eta funtzio egokitzapena, espazio publikoaren osaerari buruzko hirigintza proposamena eta bideragarritasun teknikoa eta ekonomikoa. Bi diseinuek proposatu dute egungo armailak kentzea eta eraikinaren sarrera memoriaren museoaren aurrean sortzen den plataforma bakarreko plazaren kota berean kokatzea. Hori guztia vertikaltasuna kentzeko eta hiriburuaren hortzimugan Carlos Hirugarrena etorbidearen atzealdean duen presentzia murrizteko helburuarekin. Hortik aurrera bi proposamenek beren ideia propioak jasotzen dituzte. Arkitektura modernoagoa edo planteatzen du nolabait gaur egun ezagutzen dugunarekin haustura radikal bat, ez? Hautaketa egin ondoren, urrengo urratsa ekainaren 10ean hasiko den parte hartze prozesua izango da. Bi asteko epean arratsaldeko 5etatik 8etara Iruñan erroldatutako 16 urtetik gorako pertsonek beren iritzia eman ahal izango dute epaimaiaren balorazioak edatu duten 4 gaietan oinarritutako galdetegi egituratu baten bidez. Eta martxoak 3 eta San Ferminak 78 gogoan elkarte memorialistek Espainiako gobernuari eskatu diote estatuaren erantzukizun nagusi eta zuzena bere gain har dezala 1976ko martxoaren 3an Gasteizen eta 78ko San Ferminetan Iruñan izandako krimenetan. Itsasolean.
Bi elkartetako ordezkariak baikor agertu dira astelehen honetan EH Bildu, PSN, Gero Abai eta Kontigo Zurekin taldeen babesarekin Iruñeko udalean mozioan hartu ostean. Sabino Kuadra Sanferminak 78 gogoan ekimeneko bozeramaileak espero du proposamenak aurrera egitea Nafarroako parlamentuan ere osteguneko osoko bilkuran. Norabide honean doazela adierazi du eta azpimarratu du urrats bakoitzak bidea irekitzen duela erakundeek ahaztutako beste biktima batzuek merezi duten aintzatespen integrala lortzeko. Onartu egin behar duzue, horren atzean estatua zegoela. Ez zela, Gasteizen gertatu zen, edo Iruñan gertatu zen, edo Amnistiaren aldeko bigarren astean gertatu zen, ez. Horren atzean estatu politika bat zegoen. Estatu politika errepresiboa. Ekimenak Espainiako estatuko gobernuari eskatzen dio onar dezala maila gorenean estatuak erantzukizun nagusi eta zuzena duela 1976ko martxoaren 3an Gasteizen eta 1978ko Sanferminetan Iruñean egindako krimenetan. Adierazpen ofizial bat egin dezala ere eskatu dute eta horretan benetako konpromiso bat jaso dezala oraindik indarrean dagoen sekretu ofizialen lege frankista deritzonaren aldaketa burutzeko. Diputatuen kongresuari begira kolektiboek bilera iragarri dute asteazkenerako Memoria Demokratikoko barne taldearekin. Bilera horretan, PSOE, Kompromis, BNG, Sumar eta Izquierda Unida alderdien babesa lortzea espero dute, aipatutako puntuekin osteguneko osoko bilkurara legez besteko proposamen bat eramateko. Informazioaren aria. Errekale horrek agerian utzi du maiatzaren 13ko istiluetan ertzaintzak izandako inplikazioa. Gasteizko Ursa lantegi abandonatuan bizi den pertsona batek bertako egoera latza zein poliziak istiluan izandako inplikazioa azaldu du. Ursako lantegian 100 lagun baino gehiago bizi dira, denbora daramate urik eta argirik gabe. Ertzaintzak hornidura eten baitzien, Alabedik eta Arabako aleak jaso dute testigantza anonimoa. La vida todavía es muy difícil, muy difícil. Joan den maiatzaren 13an istiluak izan ziren Ursa fabrikan eta Errekalehor auzo librean bizi diren pertsonen artean. Errekalehor bizirikek salatu zuenez liskar horiek ertzaintzak bultzatu zituen. Lekukotza horrek berretsi egin du hori. La policía viene muchas veces, siempre en la noche. Gertaera horiek gertatu baino egun batzuk lehenago, maiatzaren 10etik 11erako gauean lekukoaren arabera polizia fabrikara hurbildu zen goizaldeko 3 aldera, zitzaiak eta borrak gainean eta jendea lozegoen lekuetara bortizki sartu zen. Kalez jantzitako agenteak zeuden eta beste batzuk ertzaintzaren uniformearekin. Lekukoaren esanetan poliziaren furgonetak ikustean fabrikako bizilagunek pentsatu zuten berehala deportatuko zituztela jatorrizko herrialdeetara. Agenteek pertsona guztiak altxarazi eta koloren arabera sailkatu zituzten, berdea aurrekaririk ez zuten pertsonentzat eta laranja aurrekariak zituztenentzat. Mugikor batekin grabatu zituzten pertsona guztiak eta soilik gazteleraz hitz derrigortu zituzten. Hurrengo egunean, ertzaintza Ursako fabrikara itzuli zen etxegabetuko zituztela esanaz, orduan gomendatu zieten Errekale horrera joatea, horretarako auzoaren helbidea eman zieten. 50 eragile baino gehiagok instituzioak jo dituzte jazotakoaren arduradun. Abandonatua dagoen fabrikan bizi diren pertsonen baldintzak salatu dituzte eta berretsi dute polizia agentek zehaztu zutela Ursan bizi ziren pertsonak Errekale horreko etxe bizitza batean babestu zirela. Goizeko 8 dira. Informazioaren aria. Heldu zaigu, goiz honetan ere nazioartera jotzeko tenorea, bi aldeen arteko akordia bideratua zeuela zirudinean, Donald Trumpek azken orduko exigentzia zero maximalista egin die Pertsiar golkoko herrialdei Iranekin martxan diren negoziazioen baitan. Akordio bat egon dadin, Abrango akordioekin bat egitera deitu ditu, alegia, Israelgo estatuarekin harremanak normalizatzera. Goibelategi, egunon? Egunon, Pei, egunon entzule guztiak, Truth Social, bere sare sozialaren bidez, egin du Trumpek gutxik espero zuten eskaera. Golkoko herrialdei eta zehazki Katar eta Saudi Arabiari esan baitie, burua uste konplexu hau konpontzen saiatzeko estatu batuek egindako lan guztiaren ondoren, Naita ezkoa erabili du hitz bezala, izan beharko litzatekela herrialde horiek Abrameko akordioekin bat
egitea. Trumpek Saudi Arabia, Bahrein, Katar, Egipto, Arabiar Emirerri Batuak, Jordania, Pakistan eta Turkiako buruzagiekin telefonoz hitz egin du azken orduetan, Iranekin martxan diren negoziazioen berri emateko hauek baitira herrialde bitartekariak. Egiptok eta Jordaniak duela hamarkadak berreskuratu zituzten harremanak Israelgo estatuarekin, ostera Arabiar Emirerri Batuek eta Bahreinek egin zuten bat Abrahamgo akordioekin Palestinaren okupazioaren aurrean ezikusiaren eginez ordutik aurrera. Eta orain Trumpek akordio horietan sartu nahi ditu Saudi Arabia eta Katar, are gehiago. Riad negoziazioetan zegoen Tel Avivekin 2023ko urriaren 7ko eraso eman eta Gazaren aurkako genozidioa hasi zen arte. Trumpek idatzi du edozein kasutan errespetatuko dutela herrialdeok hartzen duten edozein erabaki. Haratago joanez Trumpek planteatu du Iranek ere Israelekin harremanak normalizatzeko aukera uneotan edozein agertokitik kanpo dagoen aukera. So we have what I think is a pretty solid thing on the table in terms of their ability to open up the straits. Bada Trumpen mezuan aurretik Marco Rubio estatu idazkariak iragarri zuen akordioa oso gertu zegoela Iranekin bide horri eraginkor baten baitan ari zirelako aurrera egiten eta bereziki Hormuzeko itsasartean nabigazioa baimentzetik hasiko zirela. Asteburuan zehar 10 ontzi igaro ziren Hormuzetik hain zuzen ere aurrera pausoak eman direla baieztatuz. Era berean negoziazioak gidatzen ari diren Irango parlamentuko buru eta atzerri ministroa Katarrera joan dira negoziazioekin aurrera egiteko. یا حداقل این هیئت حاکمه در منطقه غرب آسیا. Euren programa nuklearra ez, negoziazioetan topatzen ari diren oztopo nagusia Israelek estatu batuei etengabe jarritako trabak omen dira Errepublika Islamikoko atzerri ministrioko bozeramailearen esanetan eta nabarmendu du estatu batuak Israelen interesak lehenetsiko dituen akordio baten alde egiten ari dela eurentzako eta ekialde hurbil osoarentzako onuragarria litzateken akordio bat bilatu ordez. Eta Iranekin bake iraunkor bat lortzeko gakoetako badela jakitun Libanoren aurkako ofentsiba indartzeko agindu du Benjamin Netanyahu Hizbularekin adostu eta indarrean den suetenak gora bera. Ameriketako estatu batuei exigitu dio gainera Irani alde bakarrez eraso egiteko aukera onar dezala. Benjamin Netanyahuren gobernu ultrasionistaren agendak asko zor dio Donald Trumpi Tel Aviven presioen ondorioz erabaki baitzuen etxe zuriko maizerrak Iran erasotzea Netanyahuren hamarkadetako ametsa betez bidean nazioartea tenkatu duen krisi energetiko bat sortu duten arren. Baina azken aldian estatu batuakek Israeli eskatzen dio erasoak eteteko maila batean sikiera bereziki Libanon Iranek argi utzi baitu edozein akordiok bermatu behar duela bakea Libanon ere. Testuinguru honetan bere aliatu nagusiari publikoki entzungor egin dio Israelgo gobernuburuak. אנחנו במלחמה עם חיזבאללה. רק בשבועות האחרונים, הלוחמים הגיבורים שלנו Badanetan jahuk azeleragailua are indartsuago zapaltzeko agindu dio bere armadari Libanoren aurkako erasoaldi militarrean azken egunotan hainbat militar israeldar hil dituzten erasoei erantzuteko eta bere armadak egunero burutzen dituen suetenaren urrakete inolako erreferentziarik egin gabe. Bada atzo gutxienez 15 lagun hil zituen Israelek Libanon. Aldueir herrian adibidez euren amaren hiletan zeuden 2 ahizpa hil zituzten bombardaketa batean. Emakume hori era berean aurretik hil zuten bombardaketa batean. Lekuko edabideen arabera gainera, Tiro hiria berriz ere ebakuatzeko agindua eman du Israelgo armadak. Libano hegoaldeko kostaldeko hiririk handiena da Tiro eta gehiengo xiita du. Eta salbuespen egoeren legea moldatzea ere onartu du Boliviako senatuak protesta sozialetan armadaren erabilerari jarritako mugak indargabetuz 3 astez luzatu diren nekazari eta mehatzariek buruturiko blokeoen testuinguruan bizitzaren kostuen eman den gorakada izugarria dela eta Rodrigo Paz eskuineko presidenteren dimisio eskatzen dabiltza. Senatuak onartutako neurri berbera onartzen bada parlamentuan Boliviako gobernuak aukera izango du protestak armadarekin erreprimitzeko baita setio egoera deitzeko ere. Que permite derogar una ley que fue manejada con fines políticos, con fines partidarios, y creo que lo que debemos hacer es hacer que el país vuelva a la institucionalidad democrática, que vuelva a... Ezkerrak bere mesedetara erabiltzen zuela salatuz lege aldaketa defendatu du Diego Ávila senatuko presidenteak herrialdea konstituzionaltasunera bueltatzeko. Hortaz, kanpainan agindu bezala, askatasunak eta eskubideak zabaldu ordez, Rodrigo Pazen gobernuak muga gutxiago izango ditu indar armatuak herritarren aurka erabiltzeko. Yo junto al sistema judicial reitero, estoy para que cada punto, cada paso de esa Constitución se haga respetar por encima de las libertades
Una minoría no puede gobernar, una minoría no nos puede abusar. Presidenteak argi utzi du agerraldi batean konstituzioa askatasunen gainetik defendatuko duela. Ezkerrak eta mugimendu indigenek berriz konstituzioa bere urratzea egozten diote gobernuari. Estamos planificando como la gran provincia anda para tomar el sede de gobierno para votar a patas a ese narcogobierno. A eso es un gobierno incapaz. La Paz hiriburua eta beste hiri batzuk 3 aste daramatzate blokeatutan nekazari Aimarek, Boliviako langile zentralak eta Evo Morales presidente ohiaren jarraitzaileek besteak beste abiatutako protesten ondorioz. Bada astelenerako 59 blokeo mantentzen ziren herrialdean zehar, horietako batzuk saiatu da desegiten polizia, baina harrikadak eta dinamita jaurtiz erantzun zuten protestan zeudenek Boliviako hedabideek jasotakoaren arabera. Eta adimen artifiziala ez dela neutrala ohartarazi du Leon Hamaseigarren aita santua karguan denetik eskainitako lehenbiziko entziklikan. Magnifica Humanitas izen burupean entziklika bat bere kabuz aurkezten duen lehen aita santua izan da gainera Robert Prevost estatu batuarra. In turn, in the name of the Church, I accept your invitation to walk together, to listen and to speak, and together to find the way for humanity in this time of artificial intelligence. Eta garaikide bat izan du hizketa gai Vatikanoko buruak adimen artifiziala neutrala ez dela ohartarazi herritarren arteko harreman errealak hobeto esanda zaintzera deitu du teknologia hori esku gutxitan kontzentratzeko arriskoa duela salatzearekin batera eta ondorioz boteretsua den gutxiengo baten mesedetan erabiliko dela gehiengoaren beharren gainetik. Eta lasterketa espazialan egindako apustua berretsiz Txinak 3 astronauta bidali ditu espaziora. Hauetako bik 6 hilabete emango dituzte bertan eta besteak urtebete. 4, 3, 2, 1, 点火! Pasaden igandean aire hartu ostean Txinako Shenzhou 23 espaziontzia Zu, Yang, Zu, Zhang, Zi, Yuan eta Laika Jin zeramatzala barruan arrakastaz egokitu da Tiangong espazioko Tianhe modulura Txinako misioen espazio agentziak jakitera eman duenez. Laika Jingen kasuan, nabarmendu beharra dago gainera espaziora joan den Hong Kongeko lehen astronauta dela. Hainbat egunez, 6 astronauta egongo dira eraberean estazio horretan azken hilabetetako misioa burutu duten 3 astronautak lurreratu aurretik. Tiangongen 6 hilabete inguru ematen dituen bitartean eskifaiak egun proiektu zientifiko eta teknologiko baino gehiago egingo ditu, baita kurrikulumetik kanpoko jarduerak eta kanpoko ekipoekin lotutako eragiketak ere. Misioak espazioan egon aldi luzen ondorioak aztertzeko balioko du. Astronautetako batek urtebete emango du gainera espazioan, baina oraindik ez dute erabaki nor izango den zehazkipegi. Badio, eskerrik asko goi. Gero arte. Goizeko 8:30 iaia badugu ere zer aipatu ekonomiari dagokionez eta enpleguari dagokionez ere, amiantoaren ondoriozko 2 heriotzengatik Cofiba Kasa eta Gizarte Segurantza kondenatu dituzte. Cofiba Kasak 223.000 euro ordaindu beharko dizkio Babcock Wilcoxeko langileoi baten familiari. Asbiamia elkarteak azaldu duenez, Babcock Wilcox enpresak ordainketak eten eta estatuak bereganatu zuen 1978 urtean, enpresa honen filialen likidazio zarreratu zen Sepitaldearen, Cofiba Kasa enpresa. Hau da, beraz azken arduraduna, amiantoaren ondorio zildako langileak ez zuelako bere ibilbide profesionala gerora sortuko zen produktos tubularasen enpresan jarraituko. Gizonak 2024 urtean izandako isuri pleural baten ostean, mesotelioma epitelioidea antzeman zioten gaixotasun hau amiantoaren eraginpean egoteagatik sortzen da. Tratamendu onkologikoa jasoarren 6 hilabete beranduago hil zen. Eta bestalde, Iruñeko epaitegiek aintzat hartu dute amiantoak hildako gizon baten alargunaren pentsioa. Senarra amiantoak eragindako gaixotasun profesional baten ondorio ziltzela berretsi dute. Kruger Technology SL enpresako langileoiak garbiketa aparaiuen konponketa eta mantenu lanetan ibiltzen zen. Bere funtzioen artean zegoen aparaiu hauek beroari aurre egiteko dauzkaten amiantozko plakak manipulatzea. Enpresak orain artean argudiatu izan du makinek ez zutela amiantozko elementurik, baina Nafarroako Lan Osasun Institutuaren txosten batek hau gezurtatu du.
Eta ipatuko dugu baita ere zehazki Bilboko eskoletako udal zentroetako garbitzaiek lan baldintzak negoziatzeko eskatu diote FSS multinazionalari, pairatzen duten prekarietatearekin bukatzeko. Aburto alkateari ere soldata arrakalaren alde egitea egotzi diote. 5 asteko grebaren ondoren eta ekainera arte deitu dituzten beste 3 greba asteri begira azaldu dute Bilboko udalak azpi kontratatua daukala Herriberako eskoletan, gizarte etxeetan, liburutegietan edo merkatuan multinazional horri ematen dioten zerbitzua, bio Eraiki Garbi ABEren bidez ere. Astean 20 ordura iristen ez diren kontratuak eskaintzen dizkietela salatu dute, beraien bizkar lankarga jasanezinak jarri zerretiro hartzen duten pertsonen lanpostuak amortizatuz eta generoagatik diskriminatuz, kontratatzen dituzten gizon apurrei lanaldi osoak emanez eta emakumeak lanaldi berregarrietara kondenatuz. Aldiz, FCCek Bilbo Garbi bidez kale garbik eta zere arduratzen denak lan aste osoak eskaintzen dizkie egunero lan egiten dutenei eta haien soldatak baino 180 handiagoak dira. Udala soldata arrakala hori onartzen ari dela kritikatu dute. Lab, ESK eta ELA sindikatuek babestuta negoziatzera esertzeko deia egin diote multinazionalari. Kirol aria, naiz irratian. Bukatu da Osasunako Alessio Litxiren aroa, klub gorritxoak astelehen honetan baieztatu du italiarrak ez duela taldean jarraituko, naiz eta kontratuan beste denboraldi bat hitzartua izan. Hasieran ilusio handia piztu zuen, baina ez du lortu. Bere jokatzeko estiloa plantillan txertatzea. Iraia Kanbra, egunon? Egunon, Peietagon entzuleak. Taldea salbatzea lortu arren Osasunak urrun amaitu du denboraldi hasieran sortutako itxaropenetatik. Azken asteetan giroa gero eta hotzagoa zen zuzendaritzaren eta entrenatzailearen artean, eta egun berean agertu dira Litxiren etorkizunari buruzko lehen zurrumuruak ere. Lazio taldearen aulkirako hautagaietako bat izan litekela aipatu da. Litxi asko uztailean heldu zen sadarrera 2 urterako proiektu batekin, baina lehen denboraldia modu oso garratzean amaitu da. Azken bosporotek taldea jatxiera postuetara gerturatu ez ezik, agerian utzi dute entrenatzaileak taldearen kontrola galdua zuela. Azken ondoratzea bortitza izan da gainera, taldeak puntu batekin nahikoa zuen hainbat partidatan, baina arrisku gehiegiz jokatu eta aukera alferri galdu du. Horregatik azken prentsaurrekoetan entrenatzaileak berak ere akatsak onartu ditu publikoki. Bestalde talde barruan ere tentsioak izan direla zabaldu da. Litxi konfiantza osoa jokalari talde txiki batean bakarrik jarri du eta beste batzuek ez dute merezitako aukerarik izan. Denboraldiko jokalaririk aipagarrienetako bat izan den Victor Muñozek lesio muskularra izan du gehiegizko minutuen ondorioz eta azken jardunaldian armailetik ikusi behar izan zituen partidak. Eta ikuspegi zabalago batean hori dagian Litxiren aroaren ondoriorik txarrena. Taldeak ez du ez jokatzeko moduan ez belaunaldi aldaketak berritzerik lortu. Jago Barrasateren aro arrakastatxoaren ondoren Osasunak beste trantsizio batean sartuta dago eta ez Vicente Morenok ez Alessio Litxik ez dute etorkizunerako talde sendo baten oinarririk ezarri. Eta bestalde, Las Vegasen ikusmin eta polemika handia sortu dute asteburuan egin diren Enhanced Game delakoek, hau da, dopina baimenduta duten jokoek. Antolatzaileek joko indartuak deitzen diete, baina askorentzat dopatuen olimpiadak besterik ez dira. Ekitaldean atletismoa, igeriketa eta alterofilia izan dira protagonista eta parte hartzaileek askatasun osoa izan dute sustantzia dopatzaileak erabiltzeko. Beti ere antolatzaileen arabera kontrol mediko zorrotz baten menpean. Testosterona, hormonak edo esteroideak bezalako produktuak erabilia izan dituzte kirolariek Estatu Batuetako FDA agentziaren baimenarekin. Munduko Olinpiar Batzordeak guztiz baztertu duen eredua da, baina antolatzaileek bestelako diskurtso batekin defendatu dute ekimena. Proiektuaren buru den Aaron de Souza enpresari australiarrak adierazi du helburua dela bere hitzetan gizateria berri bat eraikitzea dopinaren inguruko hipokresia alde batera utzita. Diru kopuru handiak mugitu dira gainera ekitaldian. Irabazle bakoitzak $250,000 jaso ditu eta munduko marka ofiziala hausten zuenak $1,000,000 eraman zezaken etxera. Inbertitzaileen artean dago Donald Trump Jr. ere Ameriketako Estatu Batuetako presidentearen semea. Guztira 42 kirolarik hartu dute parte. Gehienak goi mailako kirolariak izan dira aurretik olinpiar joko tradizionaletan lehiatutakoak. Asteburuko emaitzen artean arreta berezia piztu du Christian Gokolomev igerilari greziarrak. 100 metro libreko proban historiako markarik onena egin du. 20 segundo eta 81 milesima. Beste batzuek ordea ez dute espero zen maila eman. Adibidez atletismo probetan irtera faltsugar izan dira eta antolatzaileek espero zituzten munduko markak ez dira iritsi. Alterofilian berriz irabazletako bat izan da Hafthor Born Johnson, Islandiar erraldoia Game of Thrones telesaileko aktore ezagun bat.
Eskerrik asko Ireia. Gero arte. Euskal Antzerki konpainia txikiek protagonismo berezia izango dute aurten Max sarietan. Ekainaren lehenbiziko egunean burutuko da gala Meridako antzorki erromatarrean eta lehen lerroan izango dira normalean zirkuitu handietatik kanpo izaten diren hainbat euskal talde. Aurten 3 euskal konpainia iritsi dira finalera, batetik Zornotzako Anita Marabillas eta Portal 71 3 izendapenekin, bestetik Durangoko Ganso Antzia kale antzerkiaren kategorian eta Nafarroatik Iruñeko Lasnenas Teatere errebelazio ikuskizun honenaren atalean finalista. Gainera badira saria ziurtatuta duten beste 2 euskal ordezkari ere, Irungo ezezagunak taldeak Amater antzerkiaren saria jasoko du eta Ermuko Jesus Zimarro ekoizleak Orezko Max saria. Bilboko Kanpos antzokian egin dute aste honetan euskal ordezkaritzaren aurkezpena, handi izan dira finalistetako hainbatkide ilusioa eta arrotasuna nabarmendu. Izan ere, Max sariak Espainiako arte eszenikoetako aitortzarik handienetakoak dira eta finalera iristea bera lorpen handitzat dute. Anita Marabillas konpainiak 3 izendapen eskuratu ditu Andereño La Maestra lanarekin. Miren Larreak azaldu duenez oso berezia da familia osoarentzako txotxongilo ikuskizun batek helduen kategorietan lehiatzea. Durangoko Ganso Antzia taldeak Huelko Mansorri kale antzezanarekin lortu izendapena, clown eta umorea ardatz hartuta kale antzerkiaren balioa defendatu dute. Eta Nafarroatik Lasnenas Teatre taldeak Torzidas lanarekin lortu du finalista izatea. Underground eta areto txikietako zirkuituan ibili dira orain arte publiko gaztearekin lotura estua eraikiz. Eta Lakuako gobernuak eta Eudelek udal euskaltegien finantziazio sistema berria adostu dute. Udal euskaltegien finantzaketa sistema eguneratu, egonkortasuna indartu eta udalei plangintza egiteko gaitasun handia eskaintzeko. Bi erakundek lehen aldiz lortu dute udal euskaltegien finantzaketari egonkortasuna eta epe luzerako ikuspegia emango dion akordia, udal legeen jatorria duena, sistema berriak orain arte indarrean egon den eredu eguneratuko du, kudeaketa administratiboa simplifikatuko du eta udalen zein euskaltegien plangintza gaitasuna indartuko du. Ibone Bengoetxea lehendakari orde eta kultura hizkuntza politikako sailburua. Akordio honek garrantzi instituzional eta estrategiko handia duela uste dugu. Eta Tuterako Santa Ana jaiak iragartzeko kartelaren lehiaketako irabazlea, Ana Martinezen 7 días para dejar huella, baztertu egin du epaimahaiak. Prozesuan adimen artifizialeko tresnak erabili direla egiaztatu da, lehiaketaren oinarria arautzailetan ezarritakoaren aurka. Erabakia batez hartu dute astelen honetan Raúl Lópezek aurkeztutako Timbaleros de Tudela lanari lehen saria ematea erabaki duten bilera berean. Era berean epaimahaiak erabaki du lehiaketaren oinarrietan aurre ikusitako akzesita esleitu gabe uztea aurkeztutako kartel batzuk egile kendu baitituzte dagoeneko, horietako batzuen egiletza ezagutzen da dagoeneko. Epaimahaiaren erabakia publiko egin ondoren Tuterako udalak hainbat iruzkin jaso zituen sare sozialetan, postetxeetan eta instantzia elektronikoetan kartel irabazlea egiteko adimen artifizialeko tresnen erabilera zalantzan jarriz. Hori dela eta egiaztapen prozesu bat hasi zen. Egileak berak ostiralean udalari bidaritako mezu baten bidez berari aitortu du prozesuaren zati batean adimen artifizialeko tresnak erabili direla eta barkamena eskatu du sortutako egoeragatik epaimahaiaren bileraren aktan jasotakoaren arabera. Bizkaibusek maiatzaren 25-etik ekainaren 8 arte hurbilduko zaitu Leioako petopetoa erakustera. Gure nortasunaren, gure sustraien eta betiko Bizkaiaren ibilbide paregabea. Eta ekainaren 5ean ez galdu Bilbao Orkestra Sinfoniko Akordeoiaren doako kontzertua, Kultur Leioa auditoriumean, lekua bete arte. Bizkaibusek pertsonak mugitzen ditu. Bizkaibusek Bizkaia mugitzen du. Bainugela berritzeko garaia dela uste duzu? Behar duzun guztia daukagu. Zeramika, komunontziak, txorrotak, dutxa itxiturak, altzariak eta osagarriak. Denetarik leku bakar batean. Alkain Hondarribia eta Alkain Astigarraga. Erantzunik profesionalena bainugela mota guztietarako. Bai, Alkainen! Uda honetan elkarrekin pentsatuko dugu. Ideiak partekatu, hausnartu eta eraldatuko ditugu. UIKA Euskal Herriko Unibertsitateko uda ikastaroak ikasteko, eztabaidatzeko eta mundua beste ikuspegi batetik begiratzeko topagune dira. Sartu uika.eusen eta bizi uda ikastaroak.
Ba aldago alokairuko etxebizitzen kopuru handitzeko modurik lehendik dauden auzoetan? Etxebizitza eskuratzeko arazoa konpontzeko, Euskadik plan bat du. Alokairu eskuragarrirako 9.100 etxebizitza pribatu bizigune programan sartzea. Etxebizitza eskuratzeko Euskadiko plan integrala. Etxebizitza eta hiri agenda saila. Eusko Jaurlaritza, Euskadi berria. Gaizto doa ezker paretaren ondora eta tanto, 19 jaunaldeo. Gaitza bat eta 19 jaunaldeo. Txalo artean egingo du sakerako bide hau zaletuak zutik, batzuk zutik. Buruzburukoak txapeldun berria izango du. Iñaki Artola eta Dario Gomez pilotaren txapel preziatuaren bila. Aukera Iñakirentzat, gantxoa, txapaganean da, ezeratu, eta Iñakik eman ez da iritsi. Igande honetan, arratsaldeko 6etan hasita, Nafarro Arenatik zuzenean, buruzburuko finala, Naiz irratia. Eta 18 buruzburuko txapelduna. Hitz berdeak. Jose Azurmendi. Ez daiteke nor nahi, Nerea Arruti. Ez daiteke nor nahi izan pagano. Eta edontzia ustu ardopenaz bihotza betetzeraino. Ez daiteke nor nahi izan pagano. Basoko ostoen artean amodio baten zua itzaltzeko beldurri gabe. Uzten duen pagano ez daiteke izan nor nahi. Ez daiteke nor nahi pagano izan. Arimako aldarea eraitzi eta harri zaharren artean gozo lo egin Virginia batekin. Susa argitaletxeak Jose Azurmendiren heriotzaren ostean argitaratutako Hitz berdeak audio liburutik. Ez nuke ikusiko iparraldea eta arezenako ez Euskal Herria tresna hori gabe. Festivala beti kokatu da alternatiben eraikuntzan. EHZ-ak 30 urteko bidea egin du. Uinen hildoan podcastean jaso dute ibilbide hau, protagonisten elkarrizketekin eta EHZ-aren azken 3 hamarkadetako soinu artxiboan arakatuz. Zentako ez dugu gure proposatzen. Musika, historia, kultura, garai hartan etzen alako besterik. Astelenetan 8:00 Naiz irratian. Uinen hildoan EHZ eta festibalaren 30. urte urreneko podcasta. Irratia kotxean argi eta ozen entzun nahi duzu, 2 urratsetan egin dezakezu. Lotu mugikorra Bluetooth bidez autora. Joan, irratia.naiz.eu selbidera eta klikatu zuzenean entzun botoian. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri Naiz irratira. Lekornuren dimisioak estatu krisia... Naiz irratia, 2 urratsetan, edonon eta kalitate ezin hobean. Lidernando nauzue eta asteartero, arratsaldeko 7etan, saio berri bat izango dut Naiz irratian. Eta zer topatuko duzuen bertan? Noski musika. Baina ez orainaldiko tendentzia eta albisteetara lotua dagoen hori ez. Hemen saiatuko gara behintzat denbora gelditu eta ingurura begiratzen. Belarriak prest jartzen musikaren gozamenerako. Eta zergatik ez, bitxikeriaren bat edo beste ezagutzen ere. Ad libitum, Lidernandorekin. Asteartero, arratsaldeko 7etan, Naiz irratian. Ongi etorri, Ad libitum saiora. Informazioaren aria.
Goizeko 9:04 gutxi, heldu zaigu analisi mailaren tenorea gaurkoan ere eta zuzendarien maila dugu. Gaur hemen daude Amagoia Mujika, Berri egunkariko zuzendaria eta Iñaki Soto, Gara egunkariko zuzendaria. Egunon, zer moduz? Egunon. Egunon, ondo. Bueno, ondo esan beharko ez. Beroa, baina... Berotan blai. Berua. Animo. Bazpare beharko balitz mailan abanikoa daukat eta guzti, Ja, horretaz ere atondu gara. Ere hasia temporada, nik ere eramatet. Bereziki Espainiar estatuko prentxan eragin handia izan dute egungo legegintzaldi Espainiarra 2026 urtean amaitzeko Aitor Estebanen eskaerek eta EAJak indar erakustaldia gauzatu nahi zuen igande honetan Durangoko landako gunean, baina 2500 lagun bildu dituzte gutxienez 1600 liberatu izan arren. Indar erakustaldia lehenetsi bazen albistea Espainiar estatuko legegintzaldia 2026 urtean amaitzeko eskaera izan da. Esango neuke, arduragabekeria litzatekeela 2026tik aurrera jarraitzea. Norabide argirik gabe, aurrekonturik gabe, gehiago egonkorrik gabe, agenda kontrolik gabe, eta paitegietako eraginarekin giro politikoan. Arduragabekeria. Moncloa bidez, Pedro Sánchezek adierazi du ez diola men egingo eskaerari eta eskaera kapalduz Joseba Díez Antxustegik ETB-n iragarri du jeltzalek ez dutela zentsura moziorik babestuko. Ez dugu nahi momentu honetan Feijóoren gobernu bat. Ez dugu nahi are gutxiago Abascal presidente orde bezala daukan gobernu bat. Nik uste dut hori edonork dakiela. Jakin nahi dugu, zer iruditzen zaizuen aldarrikapen hau. Zentzua dauka, eskaerak jakinik, PSE ere, ezinbestekoa dela Euskal Autonomia Erkidegoko exekutiboa eta bestelako gobernoi eutsi ahal izateko? Harrigarria da. Ni ez dakitzen dan plana, baina batetik Aitor Estebanek badaki gutakigun bezala Pedro Sánchezek ez dituela hauteskundea dituko bere iritziagatik edo bere presioagatik nolabait esateko. Eta zentzorretan zergatik egin du, aukera bakarra da bere kalkuloen arabera hori gertatuko dela. Ez berak esaten duelako baizik eta Pedro Sánchezek euki dezakelako tentazio hori. Baina EAJak ezin du jokatu PSOEren partez balitz bezala. Eta EAJak PSErekin paktu blindatu bat eukiko ez balu bezala Euskal Herriko erakunde guztietan. Eta nahiko balu bihar bertan bortxatu izango luke onelako gertaera bat, ez? Aliantza hori apurtu, ez naiz fidatzen PSOEtaz, egiten duten erekin ez naiz fido, agindu ziguten astute bete eta bihar bertan. Alegia, berak badauka gaitasun hori. Esan zuenak ez du hori eragingo, orduan. Ez dakit zein den plana. Ulertzen dut, balio dezakela barne mailan kokatzeko eta tira. Urtebete falta den arren, hauteskunde kanpainako mitin bat izan zen. Niretzat hori ere harrigarria izan zen, ez? Ze puntutaraino izan zen esplizitoki elektorala. Ekitaldia, ez? Ez zuten ukatu ere egin, alegia urtebete falta da, eta orduan urtebeterako hasi behar gara prestatzen, eta diskurtso guztiak ziren horretarako. Parte batean, arazoak dauzkalako, barne arazoak dauzkalako, Aitor Estebanek ez du lortu hori konpontzea. Beste alde batetik nik uste dut urduritasuna badaukatela barruan ere, tira, orain hautatu behar dute, zein izango den hautagai hemen, bestean, eta hor mugimendu batzuk egin dituzte, adibidez Donostin, igual ondo atera zaien orain arte, baina hor dauzkate ze handiak, ez? Gasteizen zer egingo duten daukaten egoerarekin, eta batez ere Bilbon segertatuko den, ez? Orduan, nire uste sinesgarritasunak entzen dio. Estebani ez dio ezer ekartzen dio egun bateko protagonismoa estatu mailan, baina aldi berean ere harrigarria da, ez? Ekitaldi guztian aipatu ez zituen bakarrak PP eta Vox izan ziren, okerez baldin banago. Aipatu zuen PSOE-eri kriston egurra eman zion, Sumarrere aipatu zuen, eta nola SH Bildu, ez? Dala, bere arerio nagusia hor, bere bildurra edo bere obsesioa nahi den bezala ditu. Orduan, eragiten duena ez dakit ze puntutaraino positiboa den berarentzat edo alderdiarentzat.
Azkenean, horre, Iñakik esan duen bezala, ez? Nolabaiteko zalaparta sortzen du, ez? Eta Espainiari begira ere egindako zalaparta bada, ez? Egun batean protagonista izate horrena, eta gainea Espainiako medio guztien bazka izatearena. Ze azkenean, hor zentralidade bat lortzen du, Sanchezen kontra eginez. Batetik esaten du horrelatu behar diela hauteskundeak, baina bestetik Diaz Antxustegik esan zunez, zentsura mozioa ez zutela babestuko, ez zutelako nahi PP eta ez zutelako nahi presidente orde izatea Voxeko bat. Nire galdera da, esatea, aurreratze, ez diferentzia gongo litzateke hauteskundek aurreratzea edo zentsura mozio bat ematea orain, zein izango litzateke erantzuna, eta erantzuna izango litzateke berdina, ez? Orduan, zein da alternatiba, zer proposatzen dute, ez? Orduan, nik hor, zalapartaz eta mitinaz arago ez diot ikusten, inolako zentzurik edo ez dakit zen horabidetan egiten dan hori ezpada, zentralidade bat lortzea. Gu adibidez baldintzatu gintuen, estatuko trataera horrek nolabait ere, fokoa jarri zuen ekitaldian anekdotikoa izan zen zerbaitetan, ez? Berez Durangon parte handi bat euskeraz, zuri militantziari eta oinarri sozialari begira egiten dezun zerbait, bihurtu egiten da Espainiako notiziarioetako titular bat, kokatu egiten dena orain martxan dagoen golpismo soft horren estrategiaren barruan, ez? Orduan, eta hor, ez dut uste EAJ ondo kokatzen duenik bere Euskal Herriko bozkatzaileen aurrean. Alegia, Espainian EAJak daukan irudi horrentzat positiboa izan daiteke. Baina EAJ eta bozkatu behar duten Euskal Herritarrentzat, ez dakize puntutaraino, bera kokatzea barkorretatik salto egiten duen lehenengoa bezala, den bereziki positiboa ikusita, gero Estebanek hori esaten du, baina hurrengo gunean Diaz Antxustegik hori matizatu egin behar du, eta aldi berean ere Pradalesek hori emendatu egin behar du bere eguneroko praktiketan. Eta berdin Nafarroan, eta orduan... Hor, esaten zenuen, Iñakilen kalkuluen arabera izan daiteke eta bozentuak ere jada iragarri du Agaso Eusko Alderdi Jeltzalearen beldurretako bat izan daiteke Espainiar estatuko hauteskunde orokorrak aurreratzea eta maiatzean egitea tokiko hauteskundekin batera, superdomingo edo deitu dioten kontu bat izan daiteke, EAJari beldurra eragiten diona? Piskat errepikatu egiten naiz, baina superigande batek mega astelen bat ekarriko luke estatuan. Nik ez dut uste Pedro Sánchez dagoenik mega astelen bat jasateko momentu honetan. Orduan, ez ait iruditzen oso hipotesi argia, orain denetik ikusi dugu Pedro Sánchezekin. Baina, demagunez, dala orokorrak gertu daudelako. Bere lehia baldin bada EH Bildurekin, igandean markatu zuen estrategia, ez da kanpotik begiratuta zuzenena. Ez dio toki berezi bat ematen berari, gerturatu egiten du PP runtz, aldendu egiten du sanchismo horretatik, baina sanchismoaren tesia onartzen baldin badezu, ari zara onartzen atzo Diaz Antxustegik onartu zuen bezala, gaur bozkatuta PP eta Voxen gobernu bat etorriko dela, eta zure helburua beharko luke izan PP eta Voxen gobernu bat ez etortzea. Eta horretarako ez du horren beste axola zein izango dan zure emaitza bakarrik, baizik eta fronte nola baita esateko demokratiko horren emaitza zein izango den. Eta horretan ez bazara kokatzen, hortik aurrera den aukerak oso urriak dira hori irabazteko. Alegia, 6 edo 7 ateratzea eta EH Bilduk 6 edo 7 ateratzea ez du honetan apenas ezer eragiten. Hauteskunde municipalak etorriko dira eta foralak eta hor beste joko bat dago. Eta bozka dualarena beste eztabaida bat da. Nola emango den hemen bozka dual hori gerta daiteke, baina hauteskunde ziklo honetan emango da orokorren eta municipalen artean. Emango da municipal eta foralen barruan baitan, baina posizionamenduaren arabera.
aurreratzea horrena, bueno, pixkat igual egin dituztela kalkuluak, aurrera aguantatuko duen edo ez Sánchezek, ez? Eta ezezkoan daudenetik ikusten dut pixkat logika, ez? Alegia. Ez badira iristen uztailera arte, ez? Hor daude udala hauteskunde eta foro hauteskunde daude lehenago, orduan berez egokiena izango litzateke, beraientzat uztailean horrek desmarkatuko luketelako nolabait hemengo politika Espainiakotik, baina aurreratuko balira, komeni da, lehenbailen aurreratzea, ez, bueno, pixka bat desmarki hortan, denbora behar dalako azkenien kokatzeko, ez? Aurreratuko balira hauteskundeak maiatza baino lehenago, baina ez oso urrun, horrek nolabait mugatu egiten du EAJaren jarduera, EH Bildurena baino da xente gehiago. Eta hori nire ustez kaltegarria da jeltzalentzat. Baina PSOE-eri lotuta dagolako. Ez que denbora guztian ari dira hitz egiten dute ez baleude bezala. Beste egunean kritika horiek... Eta hor lotura horri dagokionez, Eusko Alderdi Jeltzaleak bai Diez Antxustegik atzo eta bai Estebanek atzo azpimarratu zuten Alderdi Sozialistaren bueltan 9 ustelkeri kasu ezberdin daudela, 9 kontu judizializatu zeudela aipatzen da, baina ez dakit, hau akaso nahasgarriagoa da, baina EAJak PSOE-ri ustelkeria egozten badio edo ustelkeria tarteko dagoela iradokitzen baldin badu, hau ez da oso arriskutsua kaso gero, bueno, modu nasgarri batean ere buelta altzaiolako itzuli eta esan, ustel batzuekin gobernatzen duzue? Ez dakit nik ze puntu baino horrek baldintzatzen duen. Azken batean, bueno, EAJaren eta PSen artean dauden ikamika horiek ez, bueno, azken aldian asko ikusi ditugu, eta ohituta, ez? Ohitura bat sortzen nahi da. Ez dakit nik hori leporatzeak zenbateainoko garrantzia dun, baldin eta ez bada zalantzan jartzen beraiek daukaten akordioa eta ez da hola izango, ez? Baina, bueno, nik ez dakit horrek ze eragin eduki lezaken. Aipatuko dugu, Arnaldo Otegik izaera plurinazionaleko legegintzaldi amaiera ere eskatu duela, La Vanguardia egunkariari eskainitako elkarrizketa batean, EH Bilduko idazkari nagusiak berretsi du Pedro Sánchezen legegintzaldiaren amaierak jomuga bat izan behar duela. Otegik adierazi du Espainiako gobernu aurrerakoi batek gutxieneko programa bat behar duela erreforma plurinazionala barne hartzen duena. Planteatu du harremanak areagotu behar direla estatus berri baterako negoziazioek aurrera jarraitzen duten honetan. Ha habido un bloque de investidura totalmente circunstancial. Bueno, lo que nos ha unido es que no viniera la derecha, pero eso es un gran propósito. Pero un gobierno de progreso con un bloque a su alrededor necesita un programa de mínimos, democrático, popular, que haga las reformas que ese Estado necesita, empezando por la reforma plurinacional. Ahora tenemos que intensificar todos estos contactos. Y H. Bildu, en la medida que es reconocido como interlocutor por todos estos agentes, en los próximos meses intensificará estos contactos. Pero para hacer que... Zer diozu, badago zantzurik halako erreforma plurinazional bat az dadin? Bueno, nik ez dakite aukerak badaude momentu honetan hortarako, ojalá, baina... Momentu honetan, Espainiako gobernua daun bezala, uste dut, hautasun hortatik abiatuta, batez ere bultzatzen nahi dela betiko bipartidismo, ez? Brutala. Beste adira batzuk kabitzen ez dian, jarduera zar eta betikoa. Oain, nik ez dakit ala ere hori esan da, ala ere uste dut hori bai dela bide bat egin beharko litzatekena, nolabait eskuin eta PSOE eta PP tradizional horietatik kanpo dauden mugimendu, posizio eta periferiak, ez? Hor uste egin behar dela alegin bat. Legegintzaldia izan da termino politiko tradizionaletan garatu den legegintzaldi bat, alegia. Akordioaren oinarria izan da transakzionala, eta apurtu da transakzio hori hautsi denean, batez ere juntzekin hautsi denean. Ez da egon bera Otegik esaten duen proposito hori. Egia da, transakzio horretan gauza batzuk aldatzen jundirela, eta pentsa ezina zan duela urte batzuk Katalanekin gertatu den amnistiaren moduko zerbait gertatzea.
pentsatzekoa zen gertatu dena konstituzionalarekin eta hori bai. Baina iruditzen zaitor garatu egin dela pentsamendu bat. Orain, joaten baldin bagara PSOEren egoerara, PSOEren egoeraren barruan badago ulertezintasun bat edo gaitasun falta bat ulertzeko esaten dutena egia dela. Lawfarrari buruz hitz egiten dutenean estatuetako potere batzuek dauzkaten joera retrogrado eta politizazioari buruz hitz egiten dutenean benetan hori gertatzen da. Eta ez dute honela balitz bezala jokatu. Jokatu dute egongo balira bezala betiko transizio espainolaren eskema horretan. Eta eskema horretan akordioa transakzionala zan, orduan transakzio hori apurtu denean, apurtu eginda proposito posible hori. Nik uste dut, Baldin eta Pedro Sánchezek edo PSOEk beste legegintzaldi batetarako aukera bat irekitzen baldin badute, hor bai ireki egiten dela, Otegik planteatzen duen eskenatoki hori. Baina hori lortzeko zer behar den, hori beste gauza bada. Ze hemen estrategiak egin behar dira, ez dira azaldu behar. Eta oso ondo azalduta dago zein izan daiteken estrategia bat, estatuan eukidezakena aldaketa struktural bat, eta Euskal Herriarentzat termino demokratiko eta politikoetan ekarriko luken aldaketa hori, baina hori ez da gertatuko diseinu bidez. Ez da Napoleon mai baten gainean mapa bat bota eta fronteak nola joango diren azaltzen. Hori ez da honela izango orduan. Nere ustez, horren barruan pentsatu behar deguna da Euskal ikuspuntu batetik estrategia hori nola garatu egiten den. Eta horretan, igandeko EAJaren mitina badauka puntu etxipengarri bat. Alde batetik, ertzaintzaren inguruan ez zuelako hitz egin, Bingenek kanpoan hitz egin zuen gobernuaren ordezkari bezala, baina EAJak ez zuen ezer esan horren barruan, eta horrek erakusten du nola egongo da estatuan plurinazionaltasunaren aldeko joera bat, hemen ez baldin badago demokratizaziorako joera bat, hemen mandatu demokratiko bat dagoenean horretarako, ez? Eta berdina PSErekin. Nik uste dut hor, egia da, badago hori aldatzea, hemen aldatu egin behar da, baina horretarako behar da aldatu eskema transakzional hori, eta batez ere. Eskema mental aldatzea. Claro, eskema mental hori aldatu egin behar da. Bestela oso erraz jokatzen degulako aurreko eskemetara. Danok egiten dugun zerbait da gainera. Uneari dagokionez ere badute galdera esanguratxo ere, zematen du, ezakite, agian esango duzu apur bat murgildu naizela asmakizunetan, baina ematen du botere faktikoek ere une hau hautatu dutela, karten gaztelu erori eta beste molde batera eraldatzeko. Oso denbora laburrean aldaketak iragarri dira, hainbat irrati kateetako aurkezletan, Zapateroren inputazioa eta Estebanen eskaerak izan duen auspo propio hori. Identifikatzen dituzu, sinergia horiek elkarrekin? Erantzuten diote, el que pueda hacer que haga, Gidoi horri. Eta, sartzen dira, karreran nun kokatzen dian, ez? Pole position bat, ez dakit. Bai, ja denbora dara magu, ja jarrerak ikusten dira, bai komunikabideetan aldatzen, eta, horre, badao datorrenerako prestakuntza bat. Ez dakit, nik uste dela, norbeak bere buruan nun ikusten duen, edo nun ikus dezaken, edo nola kokatu behar duen horre begira ideala. Gero, botere faktikoarena nik uste azkenian, azken aldiontan, sekulako bortizkeria datorrez, Espainiatik, eta da, azkenean, betikoa jarri nahi dutelako, betikoa zaparteko plurinazionalismoa eta barroi. Ez da barneratzen, eta ez da barneratu nahi. Orduan, hor daun indar guztia, orain denak batera dijoaz, ez? Bai, badago maniobra hori badago, eta gero badago, Amagoiak esaten zuen hori, nola baitere aiornamento bat, ez? Denbora berriei aiornamento bat gertatzen ari da botere hoien barruan. Ez dut uste ikusi behar degunik estrategia baten berriro ere ez da Napoleon mai baten gainean piezak mugitzen. Askotan politika eta geopolitika oso maskulino horretan nire ustez honela irudikatzen dugu politika. Ez da hori. Gertatzen dena da, atmosferak gu baldintzatzen gaituen bezala hemen, bero honek,
politika ere eragin egiten du, ez? Eta egia da, ekualizadore horrietan, igo egin direla, gauza batzuk gora egin dute, eta nire ustez nabarmena da, hor badagoela estatuaren potereen aldetik bultzada bat. Uste zutelako ere, gogoratu behar da, Zerdanen kasua izango zela hau guztia ekarriko zuena, eta momentu hortan gogoratzen baldin magara, bazen permanenteki errepikatzen zen zerbait, eta zerbait gehiago dago, zerbait etorriko da, orain bai dator. Eta esan etorri, diru azote topatu, ez dago, dauzkagu bi tipo, diala pelikula bateko bi personaje espainol prototipikoak, ari dienak egiten bere txantxulloak, eta polizia, ez dakiz zer, baina bestalde batetik, estatuan, ari dia barne ministro bat epaitzen. Eta ez da zer gertatzen ari. Ez daka, ez. Pentsa, ez, no? Nondik gatozen eta non gauden, ez? Gobernu horretan, bi gobernu horietan ez dakit zenbat ministro egon diren ez edita akusatua, kondenatuak izango diran edo ez, honen kasuan ez dakit kondenatua izango, baina aurrekoak izan dira, ez? Ez, osea, ez da gertzen ez da faldoi batean periodikoetan, orduan. Nik uste eta jornamento horretan gauza batzuk gora egiten dutela eta beste batzuk jeitsi egiten diala. Eta orduan, sentsazioa zein da, sanchismoa, aldaketa bat behar da, korrupzioa nik uste dut, beste alde batetik hori da beste arazoaren parte bat, korrupzioa amortizatuta dago, estatuan ematen da gertatutzat bezala, eta horrek ez du ekarriko aldaketa hori da relatoaren parte, kontakizunaren parte bat, baina horrek ez du aldatzen. Aldatu egiten duena da, boterea nola banatu egingo den. Eta korrupzio hori da, eta horrek ere ekartzen du antipolitika eta boxen fenomen hori de. Dan egiten baldin baduten, nahiago eta hau egitea, eta politikoki ez zuzentasunaren roi hori, eta, tira. Baina nire ustez hor badaude. Begiratu behar diegu nolabait jarraikortasun batean historikoki balio bat izan duten joera hoiei, eta hor daude tribunalak, komunikabideak, presidente hoiak, nola jokatzen dian partida. Polizia baita ez. Polizia hori da, claro. Goizeko beratziak pasata ipatu beharra dugu baitare xoko espezialitate bat euskaraz egin izango dutela Ipar Euskal Herriko ikasleek. Frantziako hezkuntza ministroak Eduard Gefaik egiazko sekzio elebiduna sortzeko asmoa duela aurreratu du. Horrek ahalbidetuko luke sekzio horretan jarduten duten ikasleek xoko berezitasun bat eskualde hizkuntza batean egitea hala berretsi dute, eta honetaz gain xoko ahozko handiaren zati bat ere euskaraz egiteko aukera egongo da. Lander Martínez, egunon. Egunon Pelle eta egunon entzuleok, ministroak ordenantzak udan zehar plazaratzeko asmoa agertu du, hala lehen mailan sartuko diren ikasleek ziklo osoa erreformak ezarritako dekretuaren barnean egin aldezaten. Gauza korrela, praktikan azterketak hizkuntza horietan egiteko lehen aukera 2028an abiatuko da, ministroak zehaztu duen planaren arabera. Ikasleek bi espezialitate hautatu behar dituzte lizeoan. Ondorioz, horietako bati dagokion froga euskaraz egiteko aukera izango dute, bestearen kasuan derrigorrez frantsesa baliatu beharko da. Sekzio elebidunean zein espezialitate gisa eskualde hizkuntza hautatu duten ikasleek ziurtagiri bat jasoko dute. Eta egunaren nondik norakoak ere ezagutuko ditugu. Itxaso Leon, egunon. Egunon Pelle, egunon entzuleo, astearte honetan Bingen Zupiria Lakuako segurtasun sailburuak azalpenak emango ditu segurtasun batzordean loiuko kargei buruz, eta aldi berean Gasteizko legebiltzarraren aurrean elkarretaratzea dago deituta 9:00 11:00. Lakuako Gobernu Kontseiluan berriz Zubarretxenak eta Perezek unibertsitateak izango dituzte hizpide. Nafarroako Parlamentuan Osasun Kontseilariak ez bidezko aberaste kontratuei buruz hitz egingo du, gainera lan saioa egingo dute 2024an hainbat herritan martxan jarritako haurtzaro eta nerabezaroarentzako prebentzio komunitario esperientzien inguruan. Horrekin lotuta UNICEFen Nafarroako batzordeak haurtzaro eta nerabezaroaren ongizate digitalaren inguruko txostena aurkeztuko du Carlos Jimeno kontseilariarekin batera, eta Begoña Alfaro kontseilariak lehen urteko balantzea egingo du merkatu tentsionatuko guneak ezarri ostean. Udal gobernu bateragoa ziarraia, Bilboko EH Bilduk eskola maparen aldaketen aurrean proposamena aurkeztuko du gaurkoan. Ekonomian esan dezakegu BM eta
Superramara barne hartzen dituen Ubeskok emaitzak aurkeztuko dituela astearte honetan. Kiroletan besteak beste 2 partidu espero ditugu, Athletic Dux Logroñoren aurka arituko da eta Eibar Sevillaren aurka, bestalde Irungo OCR oztopo lasterketan Israelen parte hartzearen arira BDZ eta Euskal Herriak salaketa testua aurkeztuko du eta Giroak 16. etapa izango du. Eta kulturan gaur adibidez Maitaldi aurkeztuko dutela biarritzen, Iruñeko golemen berriz Elena Bengoetxearen Petrus filma estreinatuko dute, Luis Garderen Herriaren etxaia aurkeztuko dute Mandasko Dukean eta baita Leila Slimaniren Kantu leuna eleberriaren Naia Zubeldiak itzulia. Artistei zuzendutako 2026ko egoitzen ebazpena ere emango dute Artiumeko emanaldi aretoan eta amaitzeko erakusketa bana gaur aurkeztuko dira biak, Getxo foto batetik Punta Begoñan eta Inedito Valentino bestetik Iruñeko katedralean. Guztia bekin gatituko gara, eskarrik asko Itxaso. Bai, gero arte Pili. Eguraldia eta trafikoa Naiz Irratian. Errepidei dagokionez, esan beharra dugu, ohiko autopilaketak dauzkagula, 18 autobidean, Galdakao, Barakaldoko Abanzada errepidean edota Leioa bueltan, ohiko legez, baina gainontzeko errepidei dagokionez, esan beharra dugu, goiz honetan ere istripua izan dela, 2637 errepidean Leioan, hor nabarmentzen genuen errepide hoietako batean 4 kilometroko autopilaketak izan dira eta badirudi gutxinaka trafikoa lehengoratzen ari dela. Hori bai, adibili bat errepidean Tolosan Irunerako norantzan errei bat itxita bai dago istripu baten ondorioz eta jada autopilaketak 3 kilometrotakoak dira. Temperaturari dagokionez, eguzkia, jaun eta jabe, temperatura beroa gaurkoan, jada 28 gradutan gabiltza Donostian, 24 gradu Bilbon, 22 gradu Gasteizen, 20 gradu Iruñan, 25 gradu Donibane Garazi, Maule eta Baionan. Euraldiaren xetasun guztiak Ikerri Barluzeak. Bero zakarrak izpide izaten jarraituko du astearte honetan ere. Goizean goizetik zerua oskarbi dela hasiko da eguna, naiz eta Bizkaian eta Araban uneren batean goio deifine bat agertuko den, beraz goiza eguzkitsua izango da eta eguzkiak gogotik berotzeko aukera izango du. Arratsaldean ere ez da aldaketarik espero, momenturen batean goio deifine bat agertuko da, baina ez diote trabarik egingo eguzkiari eta arratsaldea ere eguzkitsua izango da. Hego-ekialdeko haizea goizean zakar ibiliko da ipar partean, ez eta pixkanaka indarra galtzen joango den. Arratsalde erditik aurrera litekena da kostaldean, Bizkaiako kostaldetik hasi eta kostalde osora ipar-mendebaldeko haizea bizi xamar sartzea, baina gauean berriro ere hego haizea nagusituko da. Temperatura minimoak eta maximoak ipar partean gora egingo dute, hego isurialdean aldiz antzeko mantenduko dira. Minimoak lurralde osoan 18 eta 25 gradu bitartean errendituko dira eta ipar partean gaua benetan epela izatea espero da. Maximoek, esan bezala, ipar partean gora egingo dute eta orokorran 33 eta 18 gradu bitartean errendituko dira, hego isurialdean aldiz antzeko mantenduko dira eta 31 eta 34 gradu bitartean joko dute goia. Temperatura maximoetan freskoenak edo Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz Kantauriar isurialdearen barnealdean, baina bereziki Bizkaian. Informazioaren aria. Euskotrenek jakinarazten du. Maiatzaren 31an, ibilaldia Bilboko Kirikino ikastolan. Etorri tren eta metroaren 3. lineako zerbitzu bereziekin. Informa zaitez ordutegiez webgunean eta aplikazioan. Irikiri bilibil! Euskadi ondo mugitzen da. Euskotren. Eusko Jaurlaritza. Euskadi berria. M8 0 azpitik 5 egun gutxienez, gordinik marinatuta izoztuta behar du izan. Freskoa bai anisakizez. Arraina segurtasunez gozatu. Informazio gehiago freskoabaianisakizez.eusen. Eusko Jaurlaritza, Euskadi berria. AEK udako euskara ikastaroak. Uda bizi, euskara eroso ikasten. Euskara ikastaro trinkoak euskaltegietan eta azterketa ofizialak prestatzekoak ere bai. Hainbat erritmo eta aukera. 2 asteko barnetegiak eta familia barnetegiak ere bai. Horrez gain, barnetegi ibiltaria bizikletaz. Informazio gehiago AEKaren euskaltegietan eta irubebikoitza.aek.eus webgunean. Datorren ikasturterako aurre matrikula ere zabalik dago. Kultura eta hizkuntza politika sailak hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua.
informazioaren aria. Bada, azken aldian arrakasta biltzen ari den ekimen bat, pote filosofiko izena jarri diote. Eremu ez formal batean hausnartzen jartzeko ariketa da, jakin nahi dugu, zer den hau, zertan oinarritzen den, eta baita, urrengo zitara begira jarriko gara. Aramaion, beditu bai dute, kafe pote filosofikoen topaketa mundiala baina kokatu egingo dute, galdera bat ardatz, nire utopia, zure amesgaiztoa, dinamiko honen berri eman digute Inigo Martinez eta Oiana Amesua filosofoek. Izen, zinez iradokitzailea dauka, ariketa honek pote filosofikoa edo kafe filosofikoa, zer da hau? Bueno, berez egitura bera nahiko simplea da. Hau da, solasaldi filosofiko bat, gai baten inguruan lagun artean. Oiana, hain zuzen, urrengoa Aramaion aurreikusita dago, nolatan okurritu zaizue, bertan halako ekimen bat deitzea? Bai ala da, datorren larun batean, 30ean daukagu hitzordua jarrita, eta gainera ez edo zelakoa, izenburua behintzat potoloa jarri diogu. Pote kafe filosofikoen topaketa mundiala, izen hori jarri gendion, mundiala, baina kokatua, hori ere esan beharra dago. Eta nondik nora topaketa hau, bueno, baia esan, nolan zehatzera joan da, eta benetan nondik sortu zen, berez iaz elkartu ginen ikasturte bukaeran, UEUk Iruñan antolatu zituen jardunaldi batzuetan, eta, bueno, askotan jardunaldi hauek izaten dute gero bere jardunaldi paraleloa, extraofiziala, kasu honetan ere pote baten inguruan, eta elkartu ginen, bueno, hainbat lagun, ari ziren horietako asko beraien herri eta hirietan pote filosofikoak dinamizatzen, eta, bueno, horren bueltan, ez da? Zeinen ederra izango zen, topaketa bat egitea, ospatzea, eta bueno, aitzaki bat jartzea berriz ere elkartzeko. Eta horrela, sortu zen Aramaioko aukera, eta bueno, baton bati ezitzaion ahaztu nunbait, eta, bueno, gogoz heldu diogu Aramaion egitasmo hau martxan jartzeari, eta bai, gogotsu eta ilusioz gonbidatuko ditugu guztia. Egia da gure harridurarako, Euskal Herri mailan eratu dira, pote, kafe, infusio, marianito, anetari deituak filosofikoak, eta orduan, bueno, ikusi genuen, ez, Bilbon eta Donostialdean hasi, baina gero Baiona, Gasteiz, Iruña, Azpeiti, Maestu, orain Aramaion bertan. Orduan, bueno, zabaltze horrekin batera, agian egin algenuela egun batean, larun batean, ze normalean hauek astean zehar izaten dira, aprobetsatu larun bat eta egin egun pasa bat, deialdi bat eginez, Euskal Herrian batzen garen, eta pote filosofiko desberdinen artean, eta elkartu nahi duen beste edonor, noski. Jakin nahi dugu, nolakoak dira dinamika hauek, izenak aipatzen du pote bat, filosofia, zer egiten da topaketa hauetan? Badu dinamika ezberdinak, ez? Ni Bilbokoan nabil, bira espazioan, eta bertan normalean egiten duguna da, galdera baten inguruan, gonbidatu norbait horretan ikertzen, ikasten, edo horretaz hitz egiteko gogoa daukana, 20 minutuko aurkezpen bat egiten du, aurtengo kartelan dana dira zer da X, galdera, oso modu sokratikoan, zer da eromena, zer da hezkuntza, zer da maitasuna, datorren ekainean eraukagu zer da promesa egitea, eta galdera hori jartzen dugu mahai gainean, norbaitek aurkezten du gaia, eta gero hitza ematen diogu hurbildu diren guztioi, eta hor hasten gara, elkarri entzuten, eta uste dut orokorrean nahiko, efektua dela nahiko posgarria, ez? Eta interesgarri izateaz gain elkarre entzute hau, eta elkarrekin pentsatu, eta pentsamendu komunitate txiki bat osatzen dugu esango nuke. Badakitagian Donostialdean oroar talde txikietan jartzen dituztela, eta gero talde txiki horietan esaten dena partekatu, Baionan testu bat irakurri, eta testu horren inguruko irakurketa, beraz, dinamika dira askotarikoak.
Oiana, Aramaioko dinamikak alako izango da, edo izango du ezberdintasunik? Bueno, Aramaioko dinamikan, berez, 12 daukagu hitzordua jarrita herriko plazan, eta bai, izenak dioen bezala potea eskuan, beraz, hortik abiatuko gara, ezta? Eta jorratuko dugun gaia, helduko diogun gaia utopia izango da. Eta, bueno, Alba Garmendiak luze jorratu du gai hau, eta eskuzabaltasun handiz, badator Aramaiora, zuzen ere Inigok esaten zuen hasierako kokapen hori egiten laguntzera, utopia pentsatzeko marko bat eskaintzera. Eta gero hortik abiatuta jarriko gara talde txikietan, eta utopia hori, Albak dioen bezala, askotan irudikatzen dugun arren oso kontu efimeroa balitz bezala, edo oso materiarik gabeko zerbait balitz bezala, kontrako ariketa egiten saiatuko gara, konkretasunera joz, eta talde txikietan jarriko gara, utopia horri kaleak jartzen, hizkuntza jartzen, jendarte bat jartzen, gartzelarik izango den edo ez pentsatzen, saiatuko gara utopia horri gorputza ematen. Eta saio hauetara joan izateko, behar izaten da nola baiteko formakuntza edo aurretiaz etxean prestatu behar den lanketa bat, gomendagarria da hori? Esango nuke, hau da, norbera, gogoekin baldin, gogoak ekartza kontua, azken finean egiten duguna, filosofia gizarteratu, ez dakite, Bilboko kafe filosofikoetan adibidez gazte, zein jubilatu, zein lanetarik entzun alda, eta uste dut hori ere dela aberazgarriena, ez? Bai, hori da, pote filosofikoen ekimen hau berez, gorputza hartu du herri bakoitzean, hiri bakoitzean bere erara, baina bazegoen taupada amankomun bat, esango nuke, eta gogo bat, filosofiaren bueltan ari garen pertsona desberdinena, esateko, bigarren hezkuntzan irakasle garen hainbat lagun, ez da? Eta bazegoen gogo bat, filosofia bere, esan digun, jatorrizko esparrura eramateko. Plazara, bizitza egosten den lekura, eta klasetik haratago, ez da? Orduan, hortik abiatuta, gure aldarrikapenaren nolabait, gizatasunarekin oso lotua dagoen jarduera bat badela, egia da baduela agian bere tonoa, baina hori ere eraikiaz dijoa, ez da? Begirada tonoa, kokapena noiz den filosofiko eta noiz ez, bada ere eraikitzen den zerbait. Beraz, beldurrik ez, batzutan filosofiak berak apur bat izutzen du, ez dakit, badaukara oraindik agian halako solemnidadea, baina inondik ere. Egia da igual filosofia hitzari aurretik pote jartzen badiogu, pixkate parikatu egiten da, ez, tonoa. Eta nik uste elkarrekin pentsatzeko elkartzea, badaukala bere balio politikoa. Hor, gertatu dena da ere bai, dinamika honek jendea mugiarazten dula, eta akaso gaur egun hitzaldi bat izaten denean, edo bestelako topaketetan, beti izaten dela zailtasun bat galderetan, elkarrizketan, eztabaidan sartzeko, baina horre, zuen dinamika hauetan ikusi dena da jendea gogoz juten dela, eta parte hartzeko, eta barnean duen hori elkar banatzeko gogoz juten da, hori ipatu diate, hala da ez? Bai, eta gehiago esango nuke, badagoela ere gero usten duela jarraitzeko gogo bat, ze normalean amaitu ondoren, jartzen da igual ordutegi bat, gutxi gora bera, eta gero badago alako talde txikietan edo norbera jarraipen bat ondokoekin, eta elkarrizketa hauen ez dakit oi hartzuna, edo usten duten erresonantzia, ez da bakarrik bertan gauzatzen, baizik eta hori jarraitzeko gogoa ematen duela. Imaginazio ariketa bat ere egingo dugu, larun batean aipatuko dena da, nire utopia zure amets gaiztoa galdera, ez dakit, zuek jada baduzue zer pentsatua honen bueltan, oiena?
Nik egia esan, banuen zalantza, lehen aipatu duzu, ezta? Nolabaiteko prestakuntza behar da? Ia etxeko lan batzuk aurreratuta eraman edo ez. Eta, erabaki dut, ez. Hortan, joango gara bakoitzak berearekin, ezta? Ibilbideak eta bizitzak ematen dizu. Eta baina hortik, egia esan hortik. Inigo, zure kasuan? Bueno, hori etxeko lanik gabe, nion alda. Baina egia da, aldi berean, aipatu duen moduan Oianak, Alba Garmendia gonbidatu dugu. Bera, justo idatzi berri du liburu polit bat etxeko lehioak unibertsora, deitzen dena, utopia pentsatzeko marko bat, eta besteak beste, lagungarri izan daiteke, ez dakit, Soser, aurretik pentsatu ekartzeko. Nik bai uste dut egun badagoela agian, utopia kontzeptuaren psikologizazio orokor bat, pentsatzen dugu utopia dela optimisten rollo honeko gauza, eta jendea distopietan jausten baldin bada dila pertsona eskor eta pesimistak, amargatuen kontua, eta agian, kontzeptua bera, psikologiatik atera eta politikoki pentsatzea da kontua, eta uste dut hori dela ere Alba Garmendiaren liburuan dagoen bidea. Eta azkenik, ondorio eta zere hitz egin nahi dugu. Gerta daiteke edo gertatu izan da, noizbait, solasaldia asko berotzea, eztabaidaren bat piztea, edo plazaratzen diren ondorioek izaten dute etorkizunerako biderik, edo jasoak gelditzen dira nunbait? Batzutan, zakit, Oiana... Gu Aramaion hasi berria gara, hilabete elkartu ginen eta adiskidetasunaren bueltan aritu ginen esate baterako. Eta, saioa ederra izan zen, adin desberdineko jendea gerturatu zen, baina esango nuke, gazte asko, etorri zela. Eta orduan, laguntasunaren inguruan, bakoitzaren bizi esperientziaren araberare bai, eta ziren, ez dut esango, eztabaida, ez dakitzen baterainokoa, baina bai Inigok zionaren aritik. Bukatu zen zaioa, eta plazan jarraitu zuen jende asko, taldetxoetan, elikatu ginen horretatik tiraka, ezta? Nolabait ez gara irtetzen, sartzen garen era berean, eta nolabait erreka batean sartu eta, zeskatze bat eta eraberritze bat neurri baten. Eta elkarrizketa bizien efektua hor dago, nik uste batzutan sartzen zaila modu batera eta irtetzen zaila oso desberdin gai baten inguruan aurre itzi batzu zalantzan jartzen edo beste norabide batzuk pentsatzen. Guzti hauekin geldituko gera, Inigo Martinez eta Oiana Ameskua, mila esker gurean izategatik. Zuei gonbidatzeagatik. Bai, eskerrik asko Peli, eta gustatuko litzaidake bukatzeko edo gogoratzea solasaldiaren ostean, utopiaren bueltan arituko garela, eta gero badago bazkaltzeko aukera. Eta, pixka bat egunari jarraipena emateko, bazkaldu ondoren bertso saioa egongo da, Paula Milburu eta Elizaldu egongo dira bertsotan, eta, izango da utopiaz jarduteko agian beste modu bat, bertsotan. Eta gero sorpresa batzuk ere, baina... Gero sorpresa batzuk. Guztia gelditzen da jaso hartuan. Mila esker. Bai, zuei... Eskerrik asko. Hortxe, larun baterako plana ez dakit, Iñaki eta Magoia zuek ikusten duzu zuen burua alako ekimenen batean, edo entzun duzu naizbait poteo filosofikoaren berri izan duzu? Berri izan bai, baina nik ez dut oraindik inoiz parte hartu, baina entzundakoak gogoa ematen du alako esperientzitan parte hartzeko ez. Irutze zait oso aberasgarria, batez ere gaur egun, garamatzan gizartean ez tegulako apenas hitz egiten eta entzuten, eta baztertzen dugu pentsamendua, baztertzen dugu egiteko modu berriak, baztertzen dugu utopia, eta gogoa eman dit, halako batean parte hartzeko. Nire Virginia naiz eta filosofia ikasi nuen, asko gustatu zait.
karrera egiten genuenean, lehenengo urtean egiten genuen psikologiako eta pedagogiako ekin batera. Eta orduan zan jumelaje pizka bat. Eta zegoen irakasle bat Andoni Barra beti esaten zuela. Jendea pentsatzen du filosofia dela patxara motila bat hartu, hemen jarri eta hitz egiten hasi, ez? Eta ez bada, hone badauka metodo bat, eta arrazoia zeukan. Baina aldi berean, behin filosofia zerbait dakizunean, eta dagoenean norbait dakiena, bada ere filosofatzeko modu bat patxaran botila hori ateratzea, ez? Eta asko gustatu zait hori. Alba Garmendiaren liburua gomendatzen dut, da marabila bat, ze apurtu egiten ditu ere dauzkagun ideia zer dan utopia, eta niretzate aipamen bakarri bat, ez da spoiler bat, baina esaten du, politika publikoak ez dira utopia. Alegia, hemen zaharretxe bat egitea ez da utopia bat. Gauzai bere izenagatik egitea. Gustatu zait ere hori de utopia New Age hori. Egonda ere, filosofian egonda joera hori bere garaian, eta gustatzen zait dimensio politiko orokorrean. Bai, Inigotek eta bai Oianak oso ondo azaldu dute, eta nik uste gero badagoela ere aldarrikapen bat, ez? Eta da, eskoletan filosofia emateak badu balio handi bat, azkenean pentsatzen ikasteko bide bat delako. Eta hori aldarrikatu egin behar da, eta ez ikuspuntu korporatibo batetik, nire kasuan utzita nagolako, bizi hori eta beste asko utzita dazkat, baina bai iruditzen zait oso determinantea dela jendarte baten garapenean egotea jendea kapaza dena gauzak ondo pentsatu eta ondo azaltzeko, eta horretan trebatu egiten dela, eta hori marfilezko dorre horretatik jeitsi ere, eta unibertsitatea eta akademia den mundu horretatik herrietara eraman, eta jendeari espazio bat ireki eta pentsamendu komunitatea esan dute ere, ez? Pentsamendu talde txikiak, ez? Eta horrek ematen dizu gertutasun bat, eta gaitasun bat ere gauzak azaltzeko. Dinamikak ere izango dira, eskolak egon diren bezala, batzuk izango dira sokratikoagoak, beste batzuk izango dira edantzaleagoak, denetik egongo, baina oso polita. Ireki autopiko. Arreta deitu dian elementuetako bat bada, bereziki gaur egun hitzaldiak eta lakoak izaten direnean, behin joera badela, jada ordu beteko hitzaldia luze da, 3 ordu laurdenekoa izan behar du, jendea geroz eta lehenago galtzen du kontzentrazioa, eta gero ere galderak egiten hasteko ere izotza apurtu behar da, batzuetan hitzaldiaren antolatzaileek ere bortxatzen dituzteola galdera fake batzukola jendea gero animatu dadin, lehenengo galdera ja botata dagolako, baina hau guztiz ezberdina da, hemen jendeak badaki, badoala hitz egitera eta borondate horrekin duala horrek deitu dit atentzioa. Nik hitzaldiei buruz, egia da, 3 ordu bete entzuten egotea, segun zer dan, izan lehizke interesgarriak, baina zailagoa da mantentzea, eta gero galderen esan dezunean, nik azken hitzaldietan egona izenean, beti dago gizon bat, izotzori apurtzen duna, eta gainez duna galdera egiten baizik, eta afirmatzen duna bere ideia, ez? Uzet hor badaola diferentzi bat honekin. Egongo dira, olako gizonak ere talde hauetan, zoritxarrez. Beti daude. Baina badala zerbait kolektiboagoa, eta kolektiboagoa da neurrian, aukera gehiago zabaltzeitu ez parte hartzeko. Iñaki? Bai, Monty Pythonak badauka sketch bat, futbol partido bat, kontinentalen eta analitikoen artean, ez? Egonda, nik uste beti egondala, ez? Agoraren ideia hori reproduzitu egiten da. Eta importantea da, oreka bat mantentzea, alde batetik zorrostasuna eta gauzak esatea, eta ez da berdina Alba Garmendiak utopiari buruz esan dezakena, edo gu orain hemen tertulia batean esan behar duguna. Ez da bakarrik esan dezakeguna, baizik eta esan behar duguna ere. Baina horren barruan, foro hiek zabaltzea eta jendeari aukera bat ematea, esan dute, eta niretzat hori importantea da, ofizio, ez da gideitu filosofiari, baina jarduera horrek, jarduera bat delako, ematen dizu aukera iritzi aldatzeko. Eta hori da, zerbait oso gutxitan gertatu egiten dena gaur egun dauzkagun egitura sozialetan.
Eta ez normalean, garen buru gogorragatik ez da hori gertatzen segituan. Alegia, ez dakit, aramaiotik jungoan norbait pentsatu ze polizia gondardula eta ateakoan handi abolizionista. Ez dut uste hori gertatuko, baina zerbait aldatuko da bere baitan, eta aukiko dutzea bat, ez? Eta hori izango da matizatuagoa, izango da arrazoitua, eta bueno, eta nik uste, bueno, denak ezagutze ditugu ere, gongo da pertsona astunen bat, eta gongo da zean, baina, bueno, hori ere jendartearen parte bat, hori ere kudeatu egin behar da. Bai, eta hori ez, esan duen Iñaki pixkat, niretzat importantea da holako gauzak egitea, bai eta ez ezkoan bizian gizarte honetan, eta azken aldin, nik eskatzeit ikusten dien iritziekin eta ez, nik esaten dentetenarekin ados ez bat zaude, ez dakazu arrazoirik, ez? Hori da, azken aldien dauntesia, eta gaina ezin dezu, zerbait kritiko izan hainbat iritziekin, eta nik uste olako saioek, eta zenbat eta gehiago, orduan horrek eragiten dula bintzat, bai ezko eta ezizko hortan bintzat egotea, ez dakit, agian, edo bihar gauza bat eta horrengoan beste bat zeiritzi aldatzea importantea da ere. Esaten dugu astuna, baina honetan ere provokatzaileak ere importantea dira. Horreiek ere diabroaren abokatuak eta horretara juten dian horiek ere badira personaje. Bueno, deno betetzen dugu, zantzerki horretan norberak bere funtzioa betetzen du. Baina bai, importantea da grisak ez, kolore desberdinak ez, daudela munduan eta gauzak bestera batetara ez bakarri pentsatu, baita azaldu ere egin daitezkena, eta nik uste horrek, azken batean gu hortara dedikatzen geha, ez filosofia lizentziatua, baizik eta kazetariak, ez. Ustet, gu espazio bat garela, gogo eta hoiek egiteko, eta ondo egiten dugunean, nik uste gure sentsazioan ere abintzat asko da, ez? Asmatzen dut baldin eta hori lortzen badet, ez? Jendeak gauzak azaltzea bestera batea, ez? Ni nekatu iten hau idei horre de idatziko testu bat dina lau batean, eta hori izango da prentxaurreko bat, manifestu bat, eta palan jokatzen bat kiroletan ere agertuko naizen zerbait gauza berdina esaten, ez? Zerbait gainea guri irakorleak ados daudela, ez? Orduan, beste zerbait esateko gaitasuna daukaten horiek eta ez ere referentzia bat, Bertrand Russellek esan zuena, bai, deno dakigu kuotak aipamenak egiten, baina hori baino gehiago, ematen dutenean bide bat gauzak desberdin arrazonatzeko, nire ustez hori egunkarietan ere balio handi bada. Nik uste irakurle bezala, ez? Zuk irakurtzen dezunean zerbait, espero ez dezuna, baina, hau ere, ez, gogoetarako bidea amateizuna eta esaten hau ze freskoa, ez, ze berria, hori oso esango nuke dela interesgarriena. Bagoizeko 9:10 gutxi izan daitezen 2 minutu besterik ez, bestelako kontu gordinagoetan murgildu beharra dugu ondorengo minutuetan, gaurko albiste dugu Arartekoak espedientea zabaldu duela Global Sumut flotillako kideen aurka loiuko karga, Arartekoak espedientea zabaldu duela Global Sumut flotillako kideen aurkako loiuko karga dela eta jazotakoaren larritasuna eta eraginak bultzatuta Arartekoak ofizioz esku hartu du. Bingen Zupiria sailburua legebiltzarrean izango da gaur, ertzaintzaren jardunaren berri emateko 9 eta 11 bitartean ere elkarretaratzea deitu dute legebiltzar parean eta Euspel eta Erne sindikatu polizialek ertzaintzek egindakoa defendatu dute. Jazotakoaren berri izateko gurekin daukagu Jotas, Global Sumut flotillako kidea segituan izango dira ere Arantza eta Bego. Egunon, Jotas, zer modu zaude? Egunon, ongi, esan beharra dago. Munduari bira, eman diote loiuko harrerako irudiek, bertan ikus daiteke gainera agente bat zuregan agerturatu eta bultzaka hasten dela. Esan zizun zerbait? Ez errez. Eta gainera oso bortitza izan zen, zeren etortzen ginen hori kaputxadun psikopata batzuen eskuetan egotetik 4 egunez eta etxera heltzean beste psikopata kaputxadun batzuk topatzen dugu eta egia zan ni pertsonalki jokuz kanpo geratu nintzen lehendabiziko momentuan eta gainera bultzaka hasi ziren ezer esan gabe eta
oso bortitza izan zen. Horre atxiloketak ere izan ziren, ez dakit hau ere baden zure kasua, baina hor ikusten da ere, ertzainek sartu arazi zituztela pertsonak autoz helduta, gero baita ere beste flotillako kide bat ere ambulategi batean ikusi zen, hor lurrean, ertzainak Osakidetzako harrerako beharginekin hitz egiten zeden bitartean ez dakit zer gertatu zen ere, hor? Hombre, nik uste gaia kokatu beharra dago ikuspegi historiko batetik, hau da. Zipaioak duela hamarkadak ari dira formakuntza jasotzen sionisten eskuetatik, ez? Barkatu Jotas, baina badugu, justu kideren bat esango nuke sartu dela oraintzen, begoala Arantza ez dakit, egunon? Arantza, egunon, zure horrel zode? Arantza, nahiko kaskarren zuten dugu zure seinalea, Jotas, barkatu eten hau, baina jarraituko zenuke mesez ematen zemitzan azalpenarekin. Bai, bueno, esaten ari nintzena zen gertatutakoa ez dela kasualitatea, ez dela deskontrolatu batzuen ekintza aisolatu bat, baizik eta da hamarkadetako jasotako formakuntza eta laguntzaren ondorioa. Hau da, sionistak ari dira zipaioak hori formatzen eta laguntza teknikoa ematen duela hamarkadetatik eta azkenean Eusko Jaurlaritzak martxan duen segurtasun arloa sionisten eskuetan dago eta hori ikusi genuena horren ondorioa besterik ez da. Azkenean ez da bakarrik zipaioak duten ez dakit zena, ez? Baizik eta Europa osoan eta mundu osoan segurtasunari dagokionez sionismoak duen boterea. Eta horren bitartez duen boterea estatu kapitalista guztien pean. Eta ikusi genuena izan zen adierazle bat, besterik ez. Eta eskertzeko daukagu zipaioei zen oso garbi erakutsi ziguten aspalditik salatzen duguna. Eta orain esaten ari naizena. Pinga Zupiriak ere gaur eskainiko ditu azalpenak legebiltzarrean, baina aurreratu zuen ere lehen pertsonan hartzen zituela ardurak, zer iruditu zaizkizu adierazpen hauek? Pues oso ongi iruditzen zaigu, zen ulertzen dugu gure kontra zabaldutako epaia edo bere gain hartzen duenez, berari leporatuko diotela desórdenes públicos, atentado contra la autoridad eta bar, berak epaituko dutela haien epaitegietan eta behar izatekotan bera izango dela zigortua. Orduan, ontzat ematen dugu, gu ez gara joango deklaratzera, bera deklaratuko du epailaren aurrean, zeren hori gertatzen ez bada, beste behin ere, bere hitzak, hutsalak eta faltsuak izango dira, ohituak gauden bezala, politikari profesional hauengandik halakoak entzutera. Ez, asko hitz egiten dute, baina gero errealitatean ez da ezertan islatzen, baizik eta disidentzia politikoaren kontra errepresioa eta benetako errepresioa jasatzen dugu, zen beti bezala, orain zalaparta sortu denez, utziko dute denbora pasatzen, jendea astu arte, eta gero etorriko dira epaiarekin gure kontra. Eta hori gertatzekotan, badakigu zein izango den gure erantzuna, eta desobedientzia izango da, justua ez delako. Bau gertatu zen Israelen atxiloaldiaren ostean ikusten da jipoiaren unean ere aurretiazko borrakaden markak zenituztela. Hala ere atzera joko dugu eta ingo dugu orain beste froga bat berriro ere. Arantza
ezin dugu froga hori egin, baina esango dugu, Sumut flotillaren bueltan 2 interceptazio ezberdin izan zirela, lehenbizikoa Grezia inguruan. Jotas, zuek hau nola bizi zenuten, ikusi zenuten nola heltzen ziren zuen kidengana? Bai, eta gaina gure kasuan, hurbildu ziren gure txalupan, eskapi egin genuen hasieran, tiroka hasi ziren, baina gero nolabait buelta eman zuten beste batzuen bila. Bigarrenean, ja txalupan sartu ziren eta konzentrazio eremua irudia hartu zuen txalupa hortara gindoa zelarik, batean utzi gintuzten ala deriba. Kasu horretan, gainontzeko kiden atxiloketak urrunetik ere ikusi ahal izan genitun, eta egia izan zen inor espero ez zuen zerbait, zen ginen Europaren atarian. Mil esker esateko berriz ere, zipaioi bezara, sionista hauei, zen diskurtso guztien gainetik argi utzi zuten zen olako ez da ja kolaborazioa baizik eta elkarlana duten Europarekin. Kasu honetan Grezian izan zen, baina azkenean otan bera da txontxongilo bat sionisten eskuetan. Eta hemen, adibidez, ohitua gaude halako antzerkiak, Sánchez eta orain Israelgo gobernuen artean, eskatzen dizkiote azalpenak orain zuen anarkistak nola tratatzen dituzuen, herri honetan badakigu oso ongi disidentzia politikoa nola izan den jipoitua, torturatua eta nola izan den tratatua hamarkadeetan zehar, eta orduan antzerki hoiek nolabait agerian geratzen dira halako ekintzekin, nola sartu ziren, errepikatzen dut, Europaren atarian, haien, ezakit, inongo erantzun konkreturik gabe Europatikan, baizik eta dejar hacer, incluso hori elkarlanean, eta orduan hori oso agerikoa geratu zen. Gero, Turkia inguruan izan zen bigarren interceptazioa, kasu horretan zuen ontzian ere sartu ziren, nolakoa izan zen hau? Prozedura nolabait ia berdina da beti, heltzen dira haien lantzekin, tiroka hasi ziren, azkenean lortu zuten sartzen barrura, mehatxuka haien gudako armekin, gure esku utxen kontra, gero eraman gintuzten txalupa hortara, hor jipoitu, berriz jipoitu, gero hori, kontakizuna da pixka bat ez dakit, gogorra esango nuke, baina hala ere bertan ere konturatu ginen Euskal Herritarrok ze punturaino gauden gaizki ohituak. Bertan ginen, hori, herrialde, mundu osoko herrialde ezberdinetako militante eta aktivistekin, eta haien isua, edo aurpegiek adierazten zuten beldur ikaragarria, gu ere bagenuen, baina haiek nolabait, ulergaitza, gertatzen ari zena ulergaitza, eta nola da posible, zer egiten diguten, torturatu gaituzte, eta gu nolabait, eta gero, esate duzu, nola da posible, gu normaltzat jotzen genuen. Claro, herri honetan bizi izan dugunaren ondoren, normaltzat ikusten genuen, lohesa, kolpeak, mehatxuak burura apuntatzen, taserrarekin elektrizitatea emotea, galako gauzak esaten genuen, hori da, disidentzia politikoa tratatzeko modua, eta zer pentsa eman zigun ere hori.
Horre izan zinaten ere Axodeko portuko espetxean, israeldarrek presondegi bihurtu duten itsasontzi batean, hauek nolakoak dira? Pues dituzte lau kontainer, hori txalupetan erabaten dituzten haundi hoietakoak, ez? Bi alde batetik, bi bestetik, eta izten nolabait el ruedo macabro beste bi. Sartzen gintuzten batean, non albo batean zuen ate bat eginda, izten zuten eta ilunpean hasi zen hostien jaia. Eta orduan ja, txikitua geratzen zinenean, botatzen zintuzten hor barrura, eta gure itsasontzi bakoitza erortzen zen bakoitzean, entzuten genuen kideen oihuak eta jasotzen zituzten kolpeak, zabaltzen zuten arte eta botatzen zuten arte, orduan jasotzen genituen kideak eta zaintzen genituen genuen bezain ongi, baina ezen erreza, eta gero egun osoan zehar, ari ginen jende asko beldurragatik esen ateratzen kontainerretatik, hori hazinamendua zen izugarria, ezen kabitzen jendea, txandakak lo egin alizateko pixka bat, baina ez ziguten usten ere, eta haien armen mehatxupean aldi oro guri apuntatzen, edo kanpoan ginen kide hoi laguntzeko eta mehatxua, etengabekoa, eta olako egoera batean bizi ginen, eta horrek ere eman zigun pentsatzeko gurekin hori egiteko gai baziren, imaginatu, gu bi presoak ginen nolabait esateko, ez? Genuen joan da etorriko biletea, ez? Bagenekien izango zirela, bost egun batzutan pentsatzen genuen, igual luzatuko dute eta hilabete batzuk, ez aieko meni, hau beste, baina bai joan da etorriko biletea, baina palestindarrak joateko biletea besterik ez dute. Eta gaina jaso genuena zen izan ezerrez, haiek jasotzen dutenarekin konparatuta, eta tortura da estrukturala, egunerokoa, eta gainera palestindarrak 10.000 preso daudela, ez? Eta haiek gaur egun heriotz zigorra hor dute, haien buruen gainean mehatxu gisa egunero. Eta gu egon ginen espetxean, bertan sartu dituzten azkenengo eguna, ez? Ziega erraldoi batzuetan, no seke, eta bertan, zeuden idazki batzuk, zegoen kide batzuk ez, arabiarrez hitz egiten zutela, eta itzulpenak manten zizkigutela, izen eskalofriante. Hain zuzen, horretan erreparatu nahi dugu, pasaden igandeko prentxaurrekoan oso esanguratsua izan badizalako, Karim, flotillako kideak Bilbon esan zuena. Espetxean irakurritako mezu horietako baten berri eman zuen. Leo un mensaje en árabe en una de las celdas que ponía, si alguien lo lee puede pasar el mensaje al mundo, que si el mundo supiera las atrocidades que se cometen detrás de esas rejas, a presos tanto adultos como menores, abusos sexuales, tanto de carceleros a presos como de animales hacia presos, que el mundo no solamente lloraría lágrimas, sino acabamos todos llorando sangre. Para que os hagáis a la idea de lo que está pasando allí, todo el mundo sigue mirando hacia otro lado. Eso se tiene que parar ya, por favor. Y los que tengan que mover pila, hacer cosas, que lo hagan. Kaso agian, hau da munduari zabaldu altzaion mezu ez dakit, muturreko bortizkeria bizi izan duzu zuek kameren aurrean eta guzti, baina itzalpean hori bizi dutenak ere palestinarrak direla. Bai, eta hori da azpimarratu beharrekoa, Karimek oso ongi azaldu zuen bezala, gure ekintzaren bitartez izan nahi dugu leihoa, ez leiho hortatik guztiok ikusi ahal izateko zelor nolako errealitatea egon daiteken eta dagoen Palestinan bertan, ez? Eta gero, azpimarratu behar dugu, porque alakoak entzutean, ez, guztioi urratzen zaigu bihotza, bai? Baina ez dugu ahaztu behar, hemen dauden konplizeak edo
lankidentzak ibiltzen diren hoien lanari esker hau gertatzen da. Hau gertatzen da horregatik. Eta hemen, jende hori, lasai, bizi dira, haien etxeetan, gehienak dira enpresari errespetatuak, inkluso Nafarroko kasuan, Torres Bera jaso zuen, hil ondoren, jaso zuen, familia, jaso zuen, familia hori, hor dago, oraindik, enpresa horretan, eta medaia bat, urrezkoa, beren lanagatik, eta haien lana hau da, mantentzea hau. 10.000 preso horiek torturatuak. Hori da haien lana. Eta hori da salatu beharrekoa. Eta palestindarrak lo egiteko lasai haien etxeetan eskubidea izango duten arte, jende hori guztia gutxi ez direla, eta izena bizenak dituzte, gure herrietan bizi direla, ez lukete izan behar eskubidea lasai lo egiteko. Eta diren kriminalak eta ez enpresari errespetagarriak argi adierazi beharko genieke. Eta lotxa eman beharko liekete kaletik ibiltzea. Lotxa. Gukurean ere urriak 7 horre hasi zenetikan genozidio hau behin eta berriro galdetzen genuen gure analisi mailetan eta elkarrizketa ezberdinetan nun dago muga, noiz arte jarraituko du honek, hainbestetan errepikatu izan dugu hori, nun dago muga, noiz arte iraungo du honek galdera antzu ere bihurtu direla, inongo zentzurik gabekoak iaia, baina arrazoizko kontuak ere badira, hauek, ez dakit, galdera antzua bihurtu delarikan hori ere, eta ikusi dugularikan ainagerikoa dela, eta bereziki zuek ekarritako bizipenetatikan ere, ederki asko ulertzen dela zer gertatzen ari den mundu honetan, ez dakit, zergaitikan ez da heltzen amaiera, edo ikaragarria da, ezakit. Nere ustez, ez garelako konturatzen ze nolako boterea daukagun gure eskutan. Orain esan dugun bezala, bakoitza eta hori da hausnartzen dela eta Global Sumun Flotillak antolatutako ekintzari esker aukera daukagu herrialde oso ezberdinetako jendearen artean hitz egiteko eta guztiok heltzen gara ondorio berdinera. Bakoitzak gure herrialdean egingo bagenu gure etxeko lana, eta gure etxeko lana ez da bakarrik esatea, orain esan dugun bezala jende batzuen negozio kriminalekin bukata beharra dagola, hori ere, baizik eta ere, eraiki beharra daukagu gure askatasun propioa, hau da, kilometro zero eta komertzio justuan oinarritutako gizarte batek ez lioke emango ez da euro bat ere sionismo hori, horrela itoko dugu sionismoa. Eta hor dago egiteko bide bat. Batzutan esaten dugu, ez dago ezer egiterik, ezke behitu, dira makropolitika eta ez dakiz zer, baina ez. Da gure egunerokotasunean egin genezaken zerbait gude imperialista guztiekin bukatzeko. Eta hor dago gakoa. Eta ez bakarrik hor, baizik eta ekintza honek erakutsi diguna eta irudietan oso polita izan dena ere, naiz eta jipoituak izan, hori ikusi ditugu kideak, bat besteari laguntzen, babesten, bere gorputza jartzen, bestea babesteko, eta bai ekintzan eta bai bortizkeria horren aurrean, utzi genion behingoz Monty Pythonena egiteari, eta batu ginen eta batu gara eta batuko gara dugun etxai amankomunaren aurrean eta kontra. Eta hori da ikasi behar duguna ere. Ez ibiltzea gure artean, etxaiak izango bagina bezala, ez gara etxaiak. Gure artean lan egiteko pres egon gaitezke eta hori oso arriskutsua da ere etxaiarentzat. Eta etxaiak badaki horregatik beti saiatzen da gu nolabait nahasten. Nahasketa horretatik atera beharra daukagu ekintzak egitera gure etxaiaren kontra batzen garenean indartsuak gara, oso indartsuak. Eta gainera halako baloreak elkarlana eta elkarzaintza ateratzen da berez. Oso garbi ikusi zen bezala ekintza honetan, Global Sumun Flotillan joan ginen kideok, familia politiko oso ezberdinetakoak izan arren,
batu ginen horren inguruan, eta zipaioak eman ziguten harreraren aurrean ere, batzeko gai izan ginen, eta hori ez bakarrik polita, baizik eta oso eraginkorra dela demostratu dugu. Irakaspen ederrak eman dizkiguna Global Sumo Flotillak, Jotas, mila esker goizonetan gurean izateatikan. Mila esker zuei. 10 dira, baina aipamen txikiren batein nahi baldin baduzue. Nik dena esan da hola irutzen zait, oso interesgarria eta lehioak aipatu ditute, uste lehioak zabaltzen hasi behar dugula, hasi geha, baina bakoitzak esaten duzun bezala bere aldetik zer egin badukagula eta zer egin badukagula batez ere elkarrekin. Iñaki? Ez daukat ezer gaitzeko. Goitzeko 10 eskerrik asko goizonetan gurean izateatik, Iñaki Soto eta Magoia Mujika. Zuri. Besarka bat. Etorren arte, aio. Goizeko 10 dira aldaketak izango dira, aurtengo Gasteizko jaietako kale jiretan udalak blusa eta nesken batzordeak eta federazioak akordio egin dute, jaietako paseilloak aldatzeko kale jira bakarra eginez. Itxaso Leon, egunon? Egunon Pili eta egunon entzulei ere, Fueros eta Olagibel kaleen arteko bidegurutzetik abiatuko da kale jira Ortiz de Zarate, Florida eta Dato kaleetatik igaro eta Posta kalean amaituko da, naiz eta desfileak bereizita egiten jarraituko duten. Sonia Diaz de Corcuera kultur zinegotziak azaldu duenez, kuadrilen ibilgailuek Dato kalean utzeko dute ibilbidea, General Alaba kaletik desbideratuta, blusak eta neskak berriz, oinez joango dira Posta kaleraino. Ordutegiei dagokienez, batzorde arratsaldeko 5 aterako da eta federazioa 7:30. Aldaketa hori 2024an kultura sailak bultzatutako bitartekaritza prozesuaren ondorio da. Prozesu hartako ondorioetako bat izan zen kale jirak berrikusi beharra. Era berean udaltzaingoak ere ibilbidea berriz aztertzea proposatu zuen segurtasun, trafiko eta larrialdien kudeaketa arrazoiengatik. Eta bestalde kontatu behar dugu beroaldiak egoera larria sortu duela Euskal hondartzetan aurten ere, milaka lagun hurbildu baita egun hauetan, eta oraindik soroslerik ez denez, segurtasuna bermatzeko lanean ibili dira surflariak gehien bat, baina baita suhiltzaile batzuk ere. Erakundei dei egin diete arazoari behingoz aurre egiteko. Azken urteotan sortu den arazoa larriagotzen ari da egun hauetan Euskal hondartzetan, Donostiako Zurriolan eta Zarauzkoan bereziki. Hondartza denboraldia ekainaren batean abiatuko da, urrengo astelenean beraz, eta orduan jarriko dira ohiko baliabideak besteak beste segurtasuna bermatzeko ardura duten sorosleak. Baina beroaldia kanpaina hasi baino lehenago etorri da berriz, eta gogoz etorri ere aurreko ostegunetik hondartzak beterik ageri dira, eta olatu handiek arrisku larria sortzen dute. Ostiralean esaterako Zurriolan surflariek dozenaka lagun uretatik atera behar izan zutela jakitera eman dute voluntario gisa arituz. Groseko surfindarra taldeko lagunek hartu dute lan hau Zurriolan, baina ez dira surflariak bakarrik, egun hauetan suhiltzaile batzuk ere beren kabuz aritu dira jendea lagundu nahian ur motorren gainean. Abisua asteburutik luzatua diete erakundei, baina buen partetik ez da neurri berezirik hartu. Denboraldia ofizialki ekainaren batean hasiko dela berretsi dute, eta urtero errepikatzen ari den arazoa da hau klima aldaketak larriagotuta behar bada. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Trafiko aldetik hainbat kontu dugu aipatzeko, motoristripu bat izan da Bizkaia 627 errepidean, Leioako 12. kilometroan Bilborako norantzkoan eta Lakuako trafiko zerbitzuak jakinarazi duenez, istripuaren ondorioz errepidea erabat itxi behar izan dute tarte horretan. 8 minutu batzuen faltan gertatu da istripua, trafiko dentsitatea handia izan ohi den ordu buelta eta puntu batean eta autoilarak sortu dira bertan. Istripua gertatu eta minutu gutxira zabaldu izan dute errei bat, baina hor sortutako hilarek jarraitu dute, 9 aldera 4 kilometrokoak ziren, eta dagoeneko arindu dira. Bestalde, auto baten eta autobus baten arteko istripua izan da 8 inguruan, N1 errepidean Tolosan Irunerantz eta errei bat itxi behar izan dute. Zauriturik ez badago ere, auto hilarak sortu dira puntu horretan ere. Gutxituz doaz dagoeneko. Eta bestalde guraldiaren iragarpena ekarriko digu Iker Ibarluzeak. Bero zakarrak izpide izaten jarraituko du astearte honetan ere. Goizean goizetik zerua oskarbi dela hasiko da eguna, naiz eta Bizkaian eta Araban uneren batean goio deifine bat agertuko den, beraz goiza eguzkitsua izango da eta eguzkiak gogotik berotzeko aukera izango du. Arratsaldean ere ez da aldaketarik espero, momenturen batean goio deifine bat agertuko da, baina
ez diote tragarik egingo eguzkiari eta arratsaldea ere eguzkitsua izango da. Hego-ekialdeko haizea goizean zakarribiliko da ipar partean, ez eta pixkanaka indarra galtzen joango den. Arratsalde erditik aurrera litekena da kostaldean, Bizkaiako kostaldetik hasi eta kostalde osora ipar-mendebaldeko haizea bizi xamar sartzea, baina gauean berriro ere hego haizea nagusituko da. Temperatura minimoak eta maximoak ipar partean gora egingo dute, hego isurialdean aldiz antzeko mantenduko dira. Minimoak lurralde osoan 18 eta 25 gradu bitartean errendituko dira eta ipar partean gaua benetan epela izatea espero da. Maximoek, esan bezala, ipar partean gora egingo dute eta orokorran 33 eta 18 gradu bitartean errendituko dira, hego isurialdean aldiz antzeko mantenduko dira eta 31 eta 34 gradu bitartean joko dute goia. Temperatura maximoetan freskoenak edo Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz Kantauriar isurialdearen barnealdean, baina bereziki Bizkaian. Bauzi hauekin geldituko era itsaso, 12tik aurrera diongo era. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko Pegi. Eta joan aurretik bigarren kafeako kideak agurtuko ditugu Inigo Asensio eta Goiuri Azeitza, egunon. Egunon. Zer modu zaudete? Bestean. Baina, bestean ez ondo. Ez nik ezin dut bero honekin. Sentitzen dut, badakit egunero eta jendeak esaka da bilela eta agian askatuta zaudetela, baina nik aitortu behar dizuet. Ez nagoela eginda honetarako. Esaten dute gaur bukatuko dela beraz lasai egon, esperantza izan dezagun, eta jakin nahi dugu ere, zergaitik ez, bero hau bera arintzeko, errezetariko berena, bigarren kafea entzutea, nolako kontuak entzuna izango dituzte gure entzulek. Tira, Julen Goikoetxeak osatu du buruzburuko finalaren B aldea edo finalisten inguruan nola ari ote diren bizitzen eskuko pelota final hori eta tira, horrain bat hausnarketa eta esan da bezala inguru hortako jendearen testigantzak bilduta hausnartuko dugu beste B alde horretaz eta ategorrietako Fisterra komiki ere ezagutuko dugu, horre 1991ko maiatzaren 27an Pasaiako arrantzalen kontra oldartu eta 7 lagun hil zituen Guardia Zibilak, gertakari horietatik abiatuta komikia egin dute, eta haren inguruan ere ariko gara. Doinuetatik haratago podcasta gaur bai txertatzen saiatuko gara Pegi, egunero esaten dugu eta gero luzatu egiten gara, baina uste dute gaur izango dela eguna eta ez bihar. Eta, eneko Iturbe Otamendik ere ekarri behar digu, tartetxo bat, zera, Xagusarren inguruan, Ujuri? Xagusarren inguruan ez? Ez, vampiroen inguruan. Bata bestearen atzetik dator. Kontua da gaur Drakularen mundu eguna dela eta ari hortatik tirakarituko garela. Hori da. Ondo ba. Hoxek urrengo 2 orduetan osatuko ditugunak. Oso ondo, diongo era, ondo segi? Berdin, gerorte. Eta gure partetik besterik ez, joateko tenore aldu zaigu, biharrere bueltan izango era. Gun politia izan, aio? Naiz irratia. Naiz irratian, bigarren kafea.